Kaixo, kaixo, egunon denoi, eta ongi etorri baita ziasteko asteazkenetako ikateak eta erronkak saionta. Bueno, lehenik eta behin, aurkeztuko gea, alde batetik hemen dakeu Raquel, zure burue. Bai, kaixo, egunon, ni Raquel naiz, Cebankeko irakasle, eta hemen teknikan ba, ikate aritu bezala nao inigokin batea. Bai. Eta baita nere eskolako ikate pedagogoa naiz. Bai. Eta ni Raquel bezala, bueno, hemen teknikan ikate etaziko are hontan ikate arituko taldeen lanitet eta Tolosaldeako ikate pedagogo bezala de aitzen naiz. Bai. Orduan gaurko saio honen helburu izango du pixkat, ba, ikateak, hau da, gaitasun digitalak, ba, etaziko testu inguruntan, erronkatako testu inguruntan, ba, nola erabilitzakeun azaltzea, izangoa gehien bat, pinzelada bat ematea, ze azken finean ba, bi orduko saiotxo bat da, eta saiatuko geha saioa aldan eta erakargarrina egitea zuentzako, eta interaktuatzeko ba, jarriko iteu jarduera batzuk. Kontuan izan zazue, aurkezpen ontako mikro guztik itzalita auki barite zuela, bai? Eta, zuen zan izenen, zumen jarri behar zuela zuen izena eta zuen ikastetxen izena, eta saioa grabatu eta grabatu ingoala. Bale, saioa grabatu ingoala. Bai, nekin ikusi dugu. Baina, iguala hondi guan? Bai, bueno. Ez hemen txolaxi, iguala nik hobetan zehazinteko. Bueno, hasiko bat pixkat gaurko saionekin, eta nela ipatu bezala, saioak grabatingoa, zuen ikastetxiko izena eta zuen izenak jartzea egoki izangoa zean, eta mikro guztik itzalita. Ordu, saiontako hainbat balia bideo esango ditu nuen bai hainbat gauz, alde batetik daukezue ikusializateko etazigunea, guain arte etazibiltegi izenekoa, bai? Ordu daukezue, ordu hemen da bat tal bat, gaitasun digitalak izenekoa etazigune honetan, bai? Eta, bueno, gauz asko esango ditunak, ba, hor aurki ditzazkezue. Hoi alde batetiken, baliabideen ikuspuntutiken, eta gero baita ere, ba, talde honek, ikate aritu talde honek, badu baita ere bere YouTubeko kanala, bai? Orduan, ba, jarduera batzuk, hemen, eta zigunen idatziz ikusiko itezuen jarduera batzuk, ba, hemen kasuntan YouTubeko kanalontan, ikateko kanalontan, pues, aurkituko itezue, hainbat, bideo, ba, jarduera hoik azaltzen. Zer egizan batzutan ikaslekin laniteko igual errexago ite zaigu testu modun o formato, testu formatuko eduki bat ematea, edo beste batzutan igual errexago ite zaigu bideo formatuko zerbait ematea. Bai? Orduan, informazioa antzekoa, baino formato desberdinetan. Bale? Orduan, gaurko saionen pixkat zaiteko, gaitegi edo ze bloke landuko iteo, alde batetik egingo duena da, beste gabe hasiko gea aurre ebaluazio bat iten, ba gure non aurre ebaluazio bat iten, jarriko deu jarduera pare bat hemen, ba zuekin laniteko eta maitzatu zenen jasoko iteu. Gero egingo duena da, bigarren bloke hortan, gaitasun digitalak, ze ulertze den gaitasun digitalataz, saioetxo bat, ze askotan hemen arazo eukitze deu, gaitasun digitala eta ikate erramientan arten, bai, ba jendeek ez dulako, ondo beristen, zer den gaitasun digitala eta zer den ikate erraminta. Eta gero, igual, izango dugu, erronkatako, hamaika urrats horietan, ba, gaitasun digitalak, ikusiko duna da, gaitasun digitalak nola lagundu dezakean, hamaika urratxoetan, beste ikusiko banan-bana denak, hamaika urratxaz, edo mora ez dibilako mango, baina adibide batzuk ikusiko iteu, ba, nola, laun dezaken gaitasun digitalan lanketak nola landu dezaken urratxoi indartzen, sakontzen, bai? Are gehiago guain garai bereziontan, bai, ikusi zuen denok, bai, koronavirusakin, etxetik lanite hau, ez dakit datorren ikastu urtean nola zikoan, orduan, bi-learning formatokin edo ez dakit nola izangoan, baina guen egida gaitasun digitalak egoera berri honi, eta baita ere lehen goegoera ide, laguntzeko moduko gaitasunek izango dela. Eta bukaeran ingo duena da itxira bat, eta aurre ebaluazioko kaldera berdinekin goiteu bukaeran. Ba, ikusteko pixkat, saionek bere frutuk eman ditun, edo ez, bai,
galdera berdinek. Hau gutxurera izango litzake simulakro bat, bani erronka baten aste, erronka batekin hasten naizen edo modulu batekin ikastetzen, ba hasten naiz beti aurreebaluazio batekin, bai? Galderak ite ditut jakiteko ikasle horrek zer dakin erronka horri buruz edo gai horri buruz. Ikast erronkaren erdialden baiten posible da ze berdinitea, ebaluazio berdinitea, galdera berdinekitea, ikusteko nolagoa zen, ebaluazio formatiborako, eta bukaeran baita ere galdera berdinekin ikustea erronka horrek balio izan digun ba, ezagutza horiek barneatzeko. Bale? Galderaiko bali mazue, uste txat sistema bat. Borroso ikusten omen da pantaila, dakit parteka. Bai? Bai. Ez dutela hola ikusten, baina ez dakit hor zerbait itea dauken. Haunditu. Haunditu. Hola. Ja, baina, bueno, guen jasiko gehalako, igual hola hobeto ikusiko deuz, dakit, baina nasiko gea jarduera batekin, barkatu berze txikituko, jarduera batekin nasiko gea, erabiliko dugu erraminta bat, berdin da ze erraminta, hemen erabiltzeitun erraminta, bueno, nahi bali mazue kaso egin, ikusi ze erraminta erabiltzeitun, baina askotan gehiago da idea hartzea, bai? Zegoen ingo duguna da hemen, erabiliko dugu aurre ebaluazio bat iteko erraminta bat, kasontan quiziz da, baina, bueno, erabiltzakezu, ba, Moodle-eko galdetegiak, edo, bueno, bai, zuen ikastetxetan, ba, ohikoa dezuen edo zen erramienta, bai. Orduan, behatzi galderakin hasiko gara, zuek ja hasiko zate galdera hauek erantzuten, segurazki daukizula zumoan, orduan beharko dezue, ba, ez dakit, telefonoa, zuen telefonoa eskutan, bali mazuen, edo bestela ordenadore, ba, navegadore baten, pestaina baten bidez, hasiko gara galderaik, hasiko zate galderaik erantzuten, bai, martxan jarriko quiziz hau, galdetegi hau. Bai. Orduan, hor ikuste bali mazue ze helbide eta joan behar dezuen, hor azaltzen zaizu hemen Join My Quiz, ba, joinmyquiz.com, bai? Ez dakit garbi ikuste zuen, garbi ikustean. Ikuste gola. Garbi ikuste, ez da? Eta daukezuna gero kodigo bat, bueno, norbait bai, baten bat sartua, eskatuko izue kodigo bat, 7-1-8-7-1-8, sartu kode hori, eta gero eskatuko izuena da zuen izena. Bai, horren mesede zuen izenakin sartu, bai, eta ikuste deunen kopuru bat badaula, ba horreak jungo gara, guantxe ez dakitzen bat persona zaudeten beste aldean, ez dakitzen bat persona zaudeten. Ez, esan edo, konektauta. Saiontan, konektatuta. Eunda hogeita lau. Eunda? Eunda hogeita lau persona zaudete saionta konektatuta. Ikusiko dugu erraminta... bat sartuta dau. Bai, saiatu beste hok sartzen ez dakit arazoet badal. Barazi badal. Ez da inorgio sartzen. Inbertsuna da, navegadorea jun. Idatzi hemen daukezuen helbide hau, navegadoren, eskatuko izue zenbaki kode bat, 6 digitoik markatu idatzi, 7-1-8-7-1-8, eta eskatuko izue gero zuen izena jartzea, bai? Eta horrekin hasiko gineke martxan. Bat dau sartuta. Oianerekin inbarko dugu ustela bakarrik. Oianerekin inbarko dugu bakarrik, baina oianer prest deu. A ber, jarriko dut hemen join... Txaten jarriko dut igual elbidea, bale? Bai, hor daukezu txaten jarrita... Ah, eskenik ez dut ikusten. Hirurogeita hamar inguru daudela sartuta. Eta ez da guatatzen, ba? Hemen ez dugu, ez dugu... Zazpi bat sortzi, zazpi... Kosas el direkt. Bat sortzi... Iruro gita mazazpi... Beha jatatzen zaizkio, sartuta da dure, baina guri ez. Dure faskatzen nahiz, eta... Ja, lasterra ziko geha... Bai, ortsetan, bai, barkatu. Laro gita bost, bueno, elburu ez da igual ez dakit denok sartzeko almena degun, egida quiziz hau guk erabili izan duela desente hemen, ba, teknikan eman izan duen ikate pedagogo gaientzako ikastarotan, baitare
eta ziprestakuntza aurreatuko saioetan, eta ikasleko purue ba, txikikoa izan da, ez gara sartu inoiz, laurogeita mar personekin. Guaintxe, momentu honetan nahi geha zuzenen, saio sinkron honetan, bideokonferentzi, bidezko saio honetan, zuzenen nahi gehiten, baina posible izango genuke baitere programatzea. Bai, banik ikaslekin posible dut horrako ze quizis bat ba, programatzea eta etxea esatea, bueno, ba, saio hau bete dezakezue bastak ze fetxata, ze fetxak arte. Bai, ez dauk izan beharrik zuzenen ite duna. Bale? Orduan, laurogeita malau persona gaude, ba, asingo gara. Bale? Emango jo start, azalduko zeizkizue behatzi galdera, eta aurrea. Bost, lau, iru, bi, bat, go. Eta erantzuten zoazen enien guri eran, bueno, guri progresioa atako zaigu hor goran. Refreskatu behar berzen bai bastare ben. Bai. Nik uste inoiz ez deula hainbeste jendekin probatu eta bai, zila. Satura bitez zaigu. Bai. Hombre, ia zen hori, ben. Ez du balio bat abestik kopiatze, eh? Nik usuko deu, demora pixka pasako deu, eta aurrea guazen eran, ba, moztu edo... Bai, posibile dugu kemendik itxoitea denak erantzun arte, edo moztea. Animo. Oso no, eh? Zortzi bat, media. Ja, oso bizkorra zate. Talde bizkorra daukau. Talde bizkorra dau. Uste Raquel oso ezer gutxi akutsiko dira talde hori, eh? Barkatu, baina ni ezin da sartu, beste jende balde bai ezin da sartu, eh? Eta ez da erantzuten ezer. Entzuten da? Bai. Bai. Justo txatean esaten nahi. Gaude persona batzuk hartzean geratuta, nik grabatu dut linka, baina nu sartu behar da kodea. Gauza da, ja martxan daula. Ja martxan daula. Bai, bale. Bueno, beste batera gomezeres. Bai, lasai ez, bali mazeat esartu, dinamika pixkat ikusteko da, eta danak sartzea imposible izango azuzenen, eh? Bale, lasai geratzen. Kontun izan zazu saioak grabatu iguala eta gero grabazio ikus dezakezuela. Baina beste gabezan, ba hor joku honek edo galderakiteko aplikazio honek ematigu elbide bat, hoi jarri behar da navegadore baten, ba adibidez... Baina jarri behar da, Chromen igual, eh? Adibidez Chromen edo Firefoxan odan adala, eta bien jartzezula elbide hoi navegadoren, azalduko zaizu gero kodea sartzeko lehiatik bat, bai, eta hor kodea sartu behar da. Vale. Vale, es que recalco. Vale. Qué listos. Bueno, me iré una maite de baita. Bai. Bai. Bukatutzat emango deu, vale? Bai. Bukatutzat emango deu, joko deu, igual batzuk aizate guainekien erantzute, baina, bueno, posible da, idea bat hartzeko pixkan dola gauden, ba... Bukatuko da. Hemen diot.
Nioz ez genuen beste jendekin probatu eta badirudi gaur pixkat mantxosigo de joala gure kuiz iza. Bai? Ez aio pixkat kostatzen, ofreskatzen. Bai? Zuan ikustadakeuna da, behin emaitza jaso ezkioz, ba ikustadakeuna da sai ikusi pizka eta ber ze emaitza jaso iteun nola goazen. Ez du nahi. Bai. Bai, proiektatzen hori mazua. Bai, bueno, hemen dazkeu eunda bat ikustezue, hemen dakeu txostena, leheno mai quiziz, bueno, hau ez da quizizeko klase bat, ebeste gabe ikustean edo erraminta jakin bat, noiz ailean erabiltzen, saio, prestakuntza saio bat, edo kontzientziazio saio bat, eta aldez aurretik egin iten aurre ebalazio bat, ezer gehiago esan gabe, hori da pixkat idea, bale? Ez da quizizeko saio bat, quizizei buruzko saio bat. Orduan, hemen dakeu txostena, eta ikusi dezaket, ba, galderatan, baldak ez zer den gaitasun digital bat, ba, mundu guzti diagainak, 84%-ak erantzun dezue baietz, 104%-ek esan dezue ezetz, ben ikusten baita ere gaitasun digitalak eta ikerketa erramintak gauza beran dira, bueno, nahiko ondo, ia gehienak esan dezue ezetz, batzuk baietz, gaitasun digitalak zeharkako bizalantzen adira eta ziko erronketan, bueno, hemen, landu beharko igual galdera ez da oso zuzen, gauza da guk zeite deun, eta beste gauza da nola landu beharko lieken. Igual hemen jarri nahi genuen da nola landu beharko lieken, bai? Uneko larra hori tamar ikak dio baietz, eta uneko zazpik ezetz. Gero dakuna da beste bat, ditxkomp, pixkak gero aipatuko dako, herritarren gaitasun digitalen markoa zeri buruz ari dela usten duzu, hemen ikusten du pixkat, gero ni buruz itzingo deulako, eguneko 57%-ek erantzun dezue gaitasun digital da ikate erramintei buruz hitz egiteula. Bai, eta kasu honetan soilik hitz egiteu gaitasun digitalei buruz. Hemen dakeu erantzun zuzena zein da. Bale? Gero, hau zen, la pregunta trampa, beti inbarroke galdera trampa bat, eta galdetzen gure zen, ditzkon markontan, ba, ze esparrotan zatitzezan. Beste gabe, bostak erabiltzik, egotu da azalduko du pixkat zertan datzan, ditzkon markoa, edo gaitasun digitalak pixkat nola saikatziten, baino, bostak izango gaituzke. Erronketako 11 aurratsak indartu aldaitezke gaitasun digitalak landuz, da galdera, bueno, nekola horita lauek esan dezue baietz, nekola batak ez, eta nekola bost hortxe genitua erantzunik gabe. Baina, bueno, ikuste dunez hemen galdera dauzkezue, erramintonek laguntza amatiko ikusteko zen mailatan gauden, eta nik uste eta saio amaieran, berzau pasatze bali madeo ezin dala emaitza hobetu. Ez dakit nik okertu ingoan, emaitza, ez dakit nun sartu gen, Raquel, baina ez dakit nik asko betzea badaude, igual hemen dakit zea bat, atal bat zeanak, gaitasun digitalak eta ikate erramintak zakin, ditzkon markonen tan honi buruz hitzitea, eta gero ikuste zuen bezala, dazkeu zeatan, beste modu bat ikusteko, ze galderatan, ze erantzun izan den, adibidez, baldak zuzaten gaitasun digitala, eta, vamos, perfecto, ikustezue, berde, dazke beste batzuk gorriz daudenak, bai? Pixkat, laugarren galdera izango ditzeke, bosgarrena baitere, eta ondoko zein kategoria hartzen direla kontutan pentsatzen duzu, hau de pixkat, bueno, uneko ita meretzi, uneko ita malau, eta hemen ikustei, galderan arabera, hainbat, erantzun, bale? Orduan, bueno, ja idea bat indeu, pixkat zeri buruz aigen ziten edo, bai, ja kalderakin bakarrik, eta zein da gure hasierako maila, bai? Orduan, gauza da zer dakiun, nahi izan da, hemen honen helburu izan da, zer dakiun, eta guen ingo deuna da, beste jarduera txiki bat, hiru galdera ingo iteu, bozka bidez, eta lehenengo galdera ontan, lehenengo metodo berdinera, galdetuko zaizuena da, ea gaitasun digitalak landuz, zuen kaso, erreala, irakasle bezala, ea indartzen alditezuen, o indartzen saiatze altzeaten, erronketako, bueno, ez dakita amaika urratxak, edo urratxen bat, adibidez, erronkaren aurkezpeneko, edo parametrotan,
edo informazioa aukitzeko, saiatze zate gaitasun digitalak lantzea indartzeko zeak erronketako 11 urratsak, bai, ulertzea galdera. Oda, zuen kaso reala. Orduan, hemen egin behar dezuna da. Bai. Mentin sartu, txatean jarri deu esteka, eta zenbaki horiek jarrita sartuko zeate inkesta txiki honta. Bai, bai. www.menti.com sartu navegadore baten, Firefox, Chrome, nahi zuena Safari, Explorerra nahi zuena sartu, nahi zuen navegadoren sartu, eta hor sartzeatela eskatuko izue kode bat. Eta kodea izangoa, 4-2-2-9-4-5. Bai? Eta, ingo duguna da, egiki zabozkatzekoa. Eta, az, zaitezkete erantzuten. Eta guantxe bertan ikusten zuen, demora realen, ba, Raquel, hemen mundu guztik lantzitu, gaitasun digitala lantzitu, erronketako urratsak indartzeko. Bai? Ez dakit, bai, nik gaurko saioa uste. Norbait kanta bat askatu nahi bali, no? Bai. Bueno, dazkeo ya 88 boto, 90. Hemen beran ikusiko zue. Hemen beran ikusiko zue, 90 boto baditeu. Oaztakit, 120 badima gaude, onda... Zeak, saio hontan konektatuta. Hemen txagaude, 90. Bueno, listo. Listonekin, ikuste zuen bezala, ba, bueno, nahiko emaitzatxokun edie. Ikusten ez, ba, zuetako, bueno, bai joa gorak. 84 personak, irakaslek, zuetako 84 personak, erabiltzite zuen gaitasun digitalak, ba, zeharkako gisa erabiliz, ba, erronketako urratsak indartzeko, sakontzeko, laguntzeko, bai? Eta daude gero 18 ezet. Eta bueno, gaurko saio honetan, ba bueno, adibide batzuk emango ditu pixkat, ba urrats batzuetan ze segurazki hemen 84 irakasleoik igual ez dituzue 11 urratsetan gaitasun digital lanketa ingo. Igual segurazki ba 4. Urratsa dela igual ohikona, ez? Ba informazio bilaketa eta hori dena ba hor erabiliko dituzue ba bilaketa estrategiak, erabiliko dituzue bilatzaileek eta hola. Eta igual egongoie urrats batzuk eta ziko urrats batzuk nun ez dezuen, ba, igual gaitasun digitala lanketa ekingo. Gauztu duen deratako denbora emango, baina gero bigarren, oi, irugarren bloke hortan, ba, saiatuko beha adibide batzuk jartzen hau lantzeko. Bale? Orduan, oi, alde batetik egin, eta, niko duena da, beste, galdera, pare bat. Bai? Hemen bi galdera izango iteu, bar, galderak botako iteu. Eta beste bi galdera, beste bi diapositiba dazkeu, hemen sartu behar zuen menti.com, baina erabiliko den kodea beste bada. Nahi, ez da erabiliko lehenko kodea, ba, navegadoren, ba, lehen bezala menti.com, irten nahi bali mazio hortiken, eta erabilikoan kodea da, 80-19-04. Bai? Eta orduan, galdetze duena da, beste gabe, ea, ikaslearen evaluazioan, ebalaziorako, o feedbackeako, edo evoluzioako, ea, gaitasun digitalak, ba, erabiltza dituzuen launtzeko, adibidez, ba, feedback amateko, ba, nik ez dakize erraminta digital erabiltzea, ez dakize modua, modu kritiko, seguro, arduratxu baten, horrelako galdera honeko izan nahi du, bai, ea, ebalazio hortan, ba, galdetegiak erabiltza dituzuen, bai, orduan, bagoaz erantzuten, guain arte 17 erantzun dezue, 12 esatezue baietz, 5 diozue ezetz, segurazki igual guainokien jendea ez da sartu, bozkan, igual lehengo menti horrekin, 16, hemen pareko guaz,
hogeita mazazpi, hogeita masei, bai, hogeita mazazpi, bai, hemen pare guaz. Ikustezue pixkat, erramentuekin, ba, detektatzeko guaintxi bertan, detektatzeko ba, gure, gure hobekuntza gunek, bai, zeitun arrapatzei da. Hau izango litzeke bat, bai, apuntatu beharko dugu, bai, zorrake? Bai. Apuntadoke da. Apuntadoke. Vale. Ahí zate, laro gita maika, pixkat itxingo deu. Bueno, ideia bat hartu. Ideia bat hartu dut. Balio dugu, bai. Nahi bali mazue pasako gea bigarren galdera. Hau izan da, ea ikasle horren ebaluazioan laguntza alde zuen gaitasun digitalak erabiliz. Eta bigarren galdera da, bagoaz, ea ikasleen gaitasun digitalak ebaluatzen alditu zuen. Bai. Ben baitare pareko goaz. Badakizue, askotan erronketan, zeharkako edo tasi ereduntan, zeharkako gaitasun edokean indarra, bai, ikasten ikastea, autonomia, iniziatiba, en fin, komunikazioa, bai, gaitasun digitala beste bat, eta zeharkako gaitasunek orokorren ebaluatu eta kalifikatzeiteu ikastetxetan. Bai? Orduan galdera da, ea, gaitasun digital horieke zeharkako gisa multzortan landu, eta kasuntan galdera da, ea, ebaluatzen alditugun. Alditu zuen. Bai? Baita paretsu. Bende, paretsu. Bale. Orduan, bueno, idea hartu dugu baita ere, ba, bi emaitza ona, emaitza horienak, eta aurrea jarraituko dugu, bai. Orduan ikusi zuen dela aurre ebaluazio bat, eta hasiko gai ikusten gaitasun digitalan definizioa zein da. Bai, gaitasun digitalan definizioa zein da, eta nola ulertzen den guk hemen bai teknikatik, edo, bueno, nik uste, Europan likuia gehienetan, nola lan itean gaitasun digitalan bidez. Lehenik eta behin esan, gaitasun digitala definizioz, ba, dala IKT erramienten erabilpen arduratsu, kritiko eta segurua. Ez da bakarrik IKT-en erramienten erabilpena. Bai, ze askotan, ba, gure ikaslek IKT erramienta baten aurren jarri ezkioz, pues igual gu baino ez dakita bilegok, trebegok, agian bai, banere argazki bat, profil argazki bat aldatzen, edo ez dakizek hau ziten, agian abiliko die. Baina gu gaitasun digitala itzeite deunen, itzeite nahi gea erabilpen arduratsu, kritiko eta seguro batetaz. Bai, kontun izan baitare, gaitasun digitalak zeharkako gisa, adibidez, Europar Komisioak zehaztuta dula, definituta dula, bizi osoan zeharreko ikaskuntzarako, persona batek, herritar batek, 8 gaitasun giltzarri landu beharko lituzkela. Bai, adibidez, lehenengo izango litzeke ama hizkuntzan komunikatzeko gaitasune, ba, gure kasuan euskera. Gero izango genuke bigarrena atzerriko hizkuntzan komunikatzeko gaitasune, eta jutegia ikasten ikastea, STEAM, eta ezer, baina laugarren multzoa, laugarren gaitasun giltzarrie definituta dau gaitasun digitalana. Bai, orduan, nik uste marko bat badaula hor, baita ere, ba, Europan barrun, nun gaitasun digitalak, ba, bere garrantzie hartuta daukia. Bale, orduan, ba, pixket ikusteko, zelbur ez da marko hau, DigComp markoa ez, Digital Competencies izeneko marko hau, ez da, elbur ez da memoriz ikastea, baina idea bat hartzeko gaitasun digitala eta zaigianen, zerta zaigian, eta ze ulertzen duen gaitasun digitaletaz, erakutsuko izue pixkat, erakutsuko izue pixkat, barkatu, mapa mental bat, ba, gaitasun digitalai buruzkoa. Bai? Gaitasun digitalak, erabiltzen den marko horren izena da DigComp, eta marko hau sortuta dau Europar Komision aterkipen, eta da, herritarrentzako, herritarrak, herritarrentzako sortutako marko bat. Bai? Evidentemente, hemen DigComp-etik gero erator daitezke, ba, erritarrenatik, ba, adibidez, ba, informatikako ikasle batentzako,
edo zenbakizko kontroleko lan profile beteko unantzako, hau da, erator daitezke gero hainbat eta hainbat marko, bai? Baina guk guain hemen itzingo duena da orokorren herritarrentzako. Eta hau da, erabiltzen duena pixket hemen, ba, IKT pedagogok ikastetxetan ba, gaitasun ikaslekin gaitasun digitalak lantzeako. Vale. Orduan, ikuste zuen bezala hemen mapa mapa mental ontan, dazkeo gaitasun digitalak eta bost adar atatzeizkio. Bai? Informazio eta datua, informazio eta datun trataera, komunikazio eta lankidetza, eduki digitalen sorrera, segurtasuna eta arazoen ebazpena. Hau da, bost esparru orokor diteu gaitasun digitalak aipatziteune. Galdera ukustu indeun leheno, kuisi sortan, hasierako galdetekin, galdetu deu ea gaitasun digitalatako ditzkomp markonek, ea ze esparru lantzeitun, bostoik die. Bai, ikuste zuen bezala, lehenengo hiru hoik, bat informazioarena, bi komunikazio eta lankidetzarena, eta hiru eduki digitalen sorrerarena, bere hortan esparru nuklear gisa izendatzitu ditzkompek. Hau da, bere hortan esan nahi bat edo esanguratsuk diela dio ditzkompek. Bai, hiru hauek nuklearrak baldin badie, informazio eta datuak, komunikazio eta lankidetza, eta eduki digitalen sorrera nuklearrak baldin badie, beste bi hauek segurtasuna eta arazoen ebazpena zeharkako die beste hiru hauekiko. Bai, hau da, adibidez. Banik baldin moket lehenengo esparru hau, ez? Informazio eta datuak. Begiratu bizkat. Informazio digitala identifikatzea, aurkitzea, berreskuratzea, biltegiratzea, antolatzea eta aztertzea. Eta haren helburua eta garrantzia ebaluatzea. Hau da, esparru bat. Nun esparruntan hiru gaitasun, bai? Bat, gaitasun bat, bi eta hiru gaitasun dauden. Baina, esaten hau nuklearra dela, informazio bat adibidez, lehenengo gaitasun esparruntakoa, ez? Informazioa eta datuak miatu, bilatu. Aditzonekin, bilatu aditzakin, bale? Bilatu aditzakin daude. Orduan, nola bilatu behar deu? Bilatu behar deu nolakotasun hori zeharkako bi esparru hauek ematea. Bai? Ba, evidentemente, modu seguro baten inberret bilaketa, bai? Eta arazoak, sortzeien arazoak, ebatziz inberret bilaketa, oi? Bai? Adibidez, informazio eta datutan, ez? Ba, dauket beste bat, informazio eta eduki digitalen ebaldatzea. Bai, ba, askotan, ikaslekin, gertatzeigu, ba, erronka baten gaudenen murgilduta, ba, informazioa bilatzen astegianen, ba, baita gu geoke irakasleok ere bai, igual, baina ikaslekin gertatzea, ba, lehenengo informazioa bilatze deuna, ba, lekotzat jotze deula, zote du, ah, listo, aurkituet, bai, ba, lekotzat jotze deula, eta ez deula, ez, bueno, itxurri hoi, informazio itxurri hoi ez deu ebaluatzen, ez deu aztertzen itxurri fidagarri badan, bai, orduan, bueno, ba, interesantea da baitere, da beste gaitasun digital bat, informazioa datuk eta eduki digitalen ebaluazioa egitea, bai, egitziten beste zabatutan. Eta evidentemente, hau egin behar da baita ere, modu seguru baten eta arazoak ebatziz. Ditzkomp markontan, ba, gaitasun digitalak definitzitun markontan, ba, denea edazkeu hogeita bat gaitasun, baina hozin gaitasun lantzeako bezala rubrikak daude. Bai, aurkituko dituzue hor interneten ba, literatura asko. Bai, ba, rubrikak, hiru ataletako rubrikak, edo irbarkatu hiru atal, hiru mailatako rubrikak, edo posible zuea, ba, inkluso zortzikoa, ba, badau rubrika batzuk azkenengo ditzkonpeko zean, ba, saltzea hizkuntz eskakizun dutan bezala, ba, esatea, A maila, B maila, eta C maila. Eta A mailan barrun, A bat, A bi, B mailan barrun, B bat, B bi, eta C mailan barrun, C bat, C bi. Eta inkluso beste bi zortzi arte de azaltzeia. Bale? Baina idea batiteko, Zertazaian, gaitasun digitalak aipatziten duen, zeren azaldua baita ere, erramintai buruz aidala ditzkon, eta irikiko izkizuet, kaso honetan gu jarriteu ebalazio, oi, gaitasun honi, jarrizkiau, iruko rubrika bat, oinarrizkoa zein dan, oinarrizkoa irikikoet, eta irakurriko izuet. Informazio jakin bat bilatzeko gain naiz, bilatzaileen bitartez, ez da aipatzen bilatzaileik. Ze gaurren Chrome dan bezala, bihar da, kram, eta etzi da krim, bai? Orduan, bilatzaileek dazkegu pilo bat. Orduan, hemen diona da gero, bilaketen emaitzak
bilatzailearen arabera desberdinak izan daitezkela badakit, jakin, kostiente izan. Pornoegia gaitasun digital bat, jakin, badakit, aditzakin definitzen. Ulertzen, hau da gaitasun digitala bat, maila, oinarrizko maila. Hortikar gaitezke, az gaitezke baita ere, ba, lanketa egiten zakin, gure ikaslekin. Bai, berdin, bajongo banitzeke maila ertainea, ba, informazio akitzeko interneten nabigatzen dut, bai? Da, nabigatzen dakit, barkatu berze jakin, nire informazio beharrak modu antolatuan adierazten dakizkit, eta aurkitzen dudan informazioen artean egokin aukeratzen dakit. Bai? Eta gaitasun digital bada. Ze askotan gaitasun digitalak, ez dakit zuei gertatu zaizue, baina hemen gertatzaigu, jende askok identifikatzen ditu gaitasun digitalak esparru honekin, eduki digitalen sorrerarekin. Hala, erraminta bat, ba, guain ninduen bezala, Quizizz, Mentimeter, bozkako, ez? Ba, edukik sortzeko gaitasun hori, aplikazio pilu bat ezautzea, eta horrekin lotzeu. Bai, orduan, esparrua berrize bai, eta hemen ikustetena da, ba, informazio bilaketarekin de, zer ikusi dauken gaitasun digitalak badaudela. Bai, orduan, eduki digitalen ebaluazio hemen dakizue, eta gero importantea baita ere, ba, adibidez, hirugarren multzoa hemen izango litzake, informazioa data eta eduki digitalak bildu eta berreskuratzea. Berreskuratzea, zenbat aldiz informazio bat bilatze deu, eta gero ez dakiu nun dau. Bai, bilaketa bat ite erronka bateako, eta nun gorde nun. Ba, web horri interesgarri bat, Wikipediako artikulu bat, YouTubeko bideo egoki bat, bai, bilaketa hain bai, hitz gako egokik erabili bai, aurkitu zerbait egokie bai, eta gero nun, nun gorde, bai, ikusten zuen, hemen berreskuratza haude, dala beste gaitasun digital bat, bale. Dako beste bat atal bat, oso importantea baita ere, komunikazio eta lankidetzarena, bai. Orduan, irakurtzeko beste gabe, ba, jartzen duna da, ingurune digitaletan komunikatzea. Komunikatzea herritar gisa, gero guk ikasle bezala ikaskuntza prozesuako erabiltzen daudena. Bai? Baliabideak partekatzea online erraminten bidez. Ez da zehazten hemen ze online erraminta. Adibidez, ba, guk Tolosaldean, ba, baliabideak Moodle bidez partekatzen ditugu, Moodle badakeu, eta horren bidez ba, partekatzen ditugu gure baliabideak. Bestekin konektatu eta lankidetzan jardutea erreminta digitalen bidez. Tekustezu hor dola definizio bat, banaiko osoa. Baina, lutxura bera ja gaitasun emek atalonek sei gaitasun digital ditu, eta idea bat hartzeko baitare, zertaz airean, ba, lehenengoa izango litzeke teknologia digital bitartez elkarri eragitea, oda lankidetzan bat abestekin, bai ikasle, niz bakarrik ikasle beraien artean, kontu izan zazio ikaskuntza kolaboratiboko esparru hauetan, base importantea dan ikasle beraien artean ikastea, bete ipatze deu. Baina, bueno, orduan gelan ez balima gaude, edo nahiz eta gelan egon, ba, espresentzialtasun edo, bueno, ba, gelatik kanpo lantzeko, ba, gaitasun digital bidez, elkarri eragitea hau baitare landu dezakeu. Landu dezakeu bila, barketu, bai? Orduan, informazioa eta edukiak partekatzea, beste gaitasun digitala. Bai? Eta denak daude, bueno, hemen dauzkezue definiziok, bai? Eta dauzkezue rubrikak, ez zer da oinarrizko maila, zer da ertaina, zer da aurreratu. Bale? Beste gaitasun bat hemen. Online, hiritargoan parte hartzea. Online, hiritargoan, herritar gisa, askotan itite duena da, ba, udaletxe baten, edo ikastetxen, gure ikaslek bati bat, ba, beste ziklo bat inai detela, ba, prestakuntza ziklo bat, ba, matrikula zea bat, edo nire herriko udaleko ez dakize lan talde bat dago ez dakize herriteko. Ba, horri buruz dugu, online hiritargoan parte hartzea, herritarra izatea, baino bere bizide baita ere, ba, onlineko bitartekoen bidez parte hartzea. Bai? Kanal digitalen bitartez kolaboratzea de, ezinbesteko gaitasun digital bada, bai? Bendeko zen beste bat oso importantea leku askotan azaltzean, eta agian jendek ez duna oso ondo ulertzen etiketarena, eta etiketakien aipatzen duna da, beste gabe da, elkarren arten eragiten nahi ganen, bai? Saren eragiten nahi ganen, ba, araudi bat, etika bat, bai? Portatzeko, portaerako araudi bat, ba, zehaztea.
Bai, badauden etiketak, sare sozialetako, dau, sartzea lima zate Wikipedian dan etiketak jartzea lima zue, aurkituko dituzue hainbat arau, adibidez. Maiuskula zezitze ez idatzi inoiz, ba, maiuskula zidaztea da bulleitea bezala. Bai, adibidez, aurkizak ezue, ba, zukin egitea ez nahi dizuna, ba, bestekin ez egin. Biaz egoz importanteka adibidez, baitaren etiketakien eta urrungoekin, ez? Nortasun digitalen kudeaketarekin, ziberjazarpena. Gaitasun digitala da. Eta ikastetxe lantzeko moduko gaitasun bada. Erronkak edo zintzatitan, edo hasiera baten. Bai, ziberjazarpena, sextina, sextorsioa, hainbat eta hainbat, ba, gaurren gertatzeien saretan, sare sozial bidez gertatzeien arazoak gure ikasleekin, ez bazterketa hoik eta bai. Gero dakuna da beste atal handi bat, eduki digitalen sorrera izenekoa, bai? Eta igual hemen ba bueno, ba orokorren edukik sortzen, ba nik uste dut ba denok gela zerbait jaiok edukik sortzen. Por cierto, astu zaigoz bat esatea. Begira bigarren hontan teknologia bitartez elkarri eragitea, o kanal digital bitartez kolaboratzea, o edukiak eta informazioa partekatzea, koronavirusa dala eta gure hezkuntza sistema honek eta gizarteko orokorren ze salto egin duen. Bai? Gaitasun digitalak, multzontako gaitasun digitalak lantzen. Baina gaur egun ja denok saio sinkronoi, bideokonferentzizko saio sinkronoitan, ba, sartzegea, vamos, inungo masterrekin gabe. Bai? Ez da ezer. Ezer berezi behar, horlako saio baten sartzeko. Eduki digitalen sorrerak, bueno, eduki digitalen sorrera, irakaslea, gude irakaslegea, eta irakaslek askotan, ba, bueno, bai, eduki digitalak garatzeiteu, sortzeiteu, propiok, bai, gure, baina askotan, irakasleok izan dugea, kolax egilek, hau da, liburu batetik zerbait hartu, beste leku batetik beste zerbait hartu, interneteko, YouTubeko bideo egoki bat, torun askotan egiten duena da, nasketa bat, bai? Hau da, beste obratatik, beste lanetatik, ba, guk eratorrita beste bat, berri bat, sortu, edo talkual erabili, ba, zita bat egin, ez? Ba, bueno, ba, neoduki hau da, ez dakize personarena, eta hau erabilikot, ba, klasean. Bai, horretik hemen, eduki digitalen sorreran ikustitez zuenen, lau, esangot, lau gaitasun, bai? Ba, bat, eduki digitalen garapineko, ba, bai, importantea da, eta ikaslea, eta irakaslea, denok, eduki sortzaile gisa ulertzea, bai, gu denok, ba, ikaslei bai lanak ematea, sortzeko, sorbeneako, eta formatu desberdinetan, ze askotan beti formatu berdinetan ibiltzegea, beti ibiltzegea testu formatotan, eta oso gutxitan aldatzen den beste formatu batea. Gaur egun, ba, nik uste, ba, egora berri honetan, edo, bueno, eta bestela ere bai, bestela ere bai, ba nik uste ba bideotutorialan sorrerak, ba bia ze importantzia dauken. Bai, bideotutorial bat nun ikasleek bere ikaskuntza autorregulatzeko, edozein momentuetan ba beak ikasi ahal izateko nahi du bezala, ba edozein lekutatik ikusi ahal izango duna, bideotutorialak. Bai, sortzea, screencastako duna, edo posible deu audioak, postak o podcastak barkatu, edo mapa mentalak. Edo posible deu zeak etiketa lainoak sortzea. Hau da, edukik sortzea formato desberdinetan. Bai, baina izango litzeke bat, edukik sortzea formato desberdinetan, baina gero hemen esan izena da eduki digitalen integrazio eta berregitea. Bai, eratortzea sortuta daun zerbaitetik, que es lo chulo, lo bueno, vale? Orduan hemen askotan ite duna da, ba bestek ba arakatze deu hemen informazioa eta datutako ba, gure gaitasunek oso ondo landuta baldin badazkeu, informazio txukune bilatze den, eta egite duena da, ba, komposizio bat. Komposizio bat, ba, pixkat, ba, hemen bideo bat, hemen Wikipediako artikulo bat, hemen, bueno, ba, gutxugura bera sortze duena da horrelako zabat, eduki bat, bai? Gero egile eskubidek eta lizentzien aipamenak eta dena izango ditzake beste bat, eta baitare, azkenik dakeuna da, programazioa, pentsamentu konputazionala, indarrasko hartzen nahi dena, ez da bakarrik pentsamentu konputazionala gure euneroko lanen, zeba dirudi hau bakarri dela informatik ikasteuen antzako, programazioa ulertze denen, zau da erritarrentzako marko bat, baitare aipatzen nahi gena da, aplikazio desberdinen ezarpen aurreratutan sartzea, hizkuntza aldatzea, egokitzean ere beharretara, bai?
urrirenei programazioa ditzen zaio, baina nola ez baita ere pentsamentu konputazionala. Bai, Steam garaietan gaudenez, nik uste pentsamentu konputazionala baita ere gure lanetako importantea dela. Eta zeharkakoi baita ere beste bi esparroidi revisio, bueno, zabat azkar bat edo emateko, segurtasun eta zaik garen itziten, ikustezue, ba, haik gara itziten, balido segurtasun digitala, ba, datunak edo gatxetanak, ez dispositibonak. Bueno, bai, alde batetik, dakiuna da, ba, dibidez, bat, edo bi, lehenengo gaitasuna ikustezuena, gailu edo eduki digitalen babesa aurre ematea, hoi da gaitasun digital bat. Beste bat izango litzeke, datu personalak, personalak nire datuk, horrein, oin babesa matea, beste gaitasun digital bat, eta diemen. Eta beste bi badaude, ditzkonpek aipatzituna, eta da, osasunen babesa. Aik eitziten adibidez ergonomietaz, aik eitziten gure deskanso kartza pantailan aurren gaudenen, distantziak begitako mila gauz, bai? Ez dakite, pi bat, hemen gauzo denak eitziten egia. Eta baitare beste gaitasun digital bat eta aik eitziten hemen, ingurunearen babesa. Hau da, nola ez sortu zabor digitala, ez? Bat zabor digital sortzen, eta kontzientziazio egitena, ba, baitere, gaitasun digital bezala oinarrituta, oi, barkatu, zehaztuta dau. Bale? Eta azkenik, arazoen, ebazpeneko, ba, beste atal honetan, ba, bueno, ba, alde batetik indako arazo teknikoen ebazpena, bueno, hau pixkat, iririko izuet, oinarrizkotan segurazki denok ba, bai, aditu gela ikastetxetan, eta jarriko duna laguntza eta aholkularitza espezifikoa eskatzeko gai naiz, teknologiak funtzionatzen ez dutenean, edo gailu programa edo aplikazio berri bat erabiltzen dudanean. Hortako askotan ikastetxetan eukitziteu, ba, ikate sustatzailea, ikate pedagogoa, eukitzetu bain, bak, figura nun, badakiuna, arazoa eta hauket eskatzeko gai naiz. Konpontzeko ez, eskatzeko, identifikatzeko arazoa bai, eta eskatzeko gai naiz baitare. Bai, gaitasun digital bat oinarrizko, imaginatu. Ertaina. Gai naiz, teknologiak funtzionatzen ez duetenean sortzen den arazo erresak konpontzeko, bai? Beste bat aurreratu, ba, bat erresa balima da, ertaina, pues aurreratu izango litzake, ba, denetarik, ba, arazo multzo zabal bat konpontzeko gai naizela, bai? Dau hemen beste bat baita ere, ez dakit naiz buruz ez naiz goatzen zeintzan, zeuetaz zerbait hemen adibidez, ez? Konpetentzia digitaleko utxuneak identifikatzeko gai naiz. Hemen zaudete 128 pertsona eta bueno, ba kasu honetan gaitasun gisa hau teknologiekin zerbait berria egiten ikasteko gai naiz. Hemen zaudete bideokonferentzietan gaitasun digitalai buruzko saio baten eta zuen ezagutza berritzeko asmokin. Bai, orduan badirudi kompetentzia digitaleko utxuneak identifikatzea, ba, pertsona sensibleek zatela gaionikiko eta gaitasun hau aintzat hartze zuela. Bai, horratik zaudete hemen. Bale? Eta azken aurreratu da, ba, sarritan eguneratzen ditu nire beharrak gaitasun digitalei dagokionez. Saio mota hontako saio baten, MOOC baten, bueno, mila era autoprestakuntzan baita ere, bai? Orduan ikusten zu hemen baita ere arazoan ebazpena, ba, nire utxuneek identifikatzea. Edo akuzi beste bat oso kuriosoa hemen, ez? Teknologia berritzea eta modu sortzailean erabiltzea. Ba, beti ez egotea betiko teknologiak erabiltzen. Betiko gure erramintak erabiltzen, bai? Eta gure eskin modu sortzailean erabiltzea, sorpresa asko hartuko dugula gure ikaslekin, bai? Ba, guk beti erabili dugu, ba, erraminta bat, ba, lantzeko ez dakit. Ba, imaginatu, zegoen dugu. Mapa mentalak ez dakiz egiteko erabiltzen dugu. Igual ikasle bati okurtzen jo, eski ni mapa mentala erabiliko nuke ikasle bat edo zuei, bai, edo zuetako zuen kide bati. Ba, ni mapa mentala erabiliko nuke agian edo aplikazio erabiliko nuke ontako eta ontako eta ontako. Hau da, sormenai bide eman, bai, betiz gehiagiliko modu berdinen lanen. Bai, eta hausia izango litzeke gutxuira bera, ba, gure markonen, ditzkomp markonen, batza bat. Repaso bat ikustezuek gaitasunek daudela denetiken, ez daki baten batek ezautze zeunen edo ez, baina orokorren, ba, jende askoi, ba, sorpresa hartzeue segurtasuneko esparronekin, errazoen ebazpenekonekin, netiketakin, ba, batzuk ez du espero gauzaudenak gaitasun digital bezala hartzea, bai? Eta nire ustez gu irakasleok netiketa arauekin zer esan ondi dakeula, eta gauz askokin zer esan ondi dakeula.
Bai? Ordu, bloke honekin pixkat, ez dakit zemuz guazen, ondo guaz? Bai. Ondo, arpi gutxi ikusten ditut hor, baina ikusten zaitu ez denak, eba, berdiru dit kontentu zaudetela. Edo ikusten. Bai? Ordu, pixkat, ingo deuna da, bueno, hemen jarri zuet, egarztak egin denboraik, baina aurkezpenoi partekatuko egin zuekin, ba, gaitasun digitalak neurtzeko, bai, erremintak eukiko dituzue, bilatuko dituzue pilo bat, baina bat jarri zuet hemen aurkezpen honetan, ez guainiteko, nebazue saioa bukatzenen, ba, ikanos proiektun barru, ma jaurlaritzan aterkipen, ba, badau test bat iteko, autobalazio bat iteko, autotest bat iteko aukera da, ikanosen barru. Hortako ziren bidea, aurkezpenen, partekatuko nazuekin aurkezpena baita ere. Eta, jungo genitzeke erantzuten, hainbat galdera ingo zaizkizue, 20 minutu edo pasatzitu, zera galdetekin luze da, eta esateizue, 21 gaitasun horietan ze egoeratan ongo zinteke. Bai, posible izitea, bakarkakoa, gero dau taldekakoa, edo profil profesional batzutakoa ere bada. Bale, hor noi, erreminta, lagungarri bezala, eta, hemen jungo gea beste boz, bueno, aurkezpen hau edo saio hau de gaitasun digitalan aurkeztuta gero ba bi galdera berzen bozkatzea jungo gea, bai? Eta denak sartuko da Mentimeterrea. Orduan aurkeztuko dizuet eta esparrutaz badakizu ditzkonpen aipatu dizkizuetela, aipatu ditela 5 esparru, bat informazioa eta datu trataera, alfabetizazioa, 2 komunikazio eta lankidetza, 3 eduki digitalen sorrera, eta beste 2 zeharkako, 3 nuklear, eta beste 2 zeharkako, segurtasunarena eta arazoen ebazpenarena. Orduan, beste gabe, kuriosidade gisa, zuen ustetan, edo zuen iritziz, bilernin egoera batean, ze esparru lehenetxiko zenuke, zerkin hasiko zineke lanean. Ze kontuen izan zazue, agien ezin duela gaitasun digital guztikin lanean hasi, 21. Baina, bueno, ze esparru iruditzen zaizue zuei, dala egoera erdi presentzia lontan, ba, garrantzitsuna, jakinda, ba, eta hazi, kontesto hori, ez? Ikaskuntza kolaboratiboa, ikasleen artean ikasteko beharra, ez? Ze, esparru, landuko zen duken, zuen ustetan. Bale, 35 personan bozkak dazke, horri ikustezu emaitzak ikustezu ere. Iriste ganen kopuru batean. Gero moztuko deu. 70. Bai, emagoa, 75. Ez da gira dere bada. Ez da ikusi ikanoseko pantalla. Galdera bat indez da ikusi ikanoseko pantalla, privatuz, ja esan dut. Bueno, pero nola partekatu ingo deun, esteka guztik... Bai, esteka guztik horrez dago itezu. Barne eukiko ituzu eta ondo ikusiko ino. Osa, ez kezkatu. Bai? 81, ez dakit ja jendek iesin duen, saiotik. Edo bozkatzeko gogoa, beste bozkakin, 85. Animo. No, da igual, ez da, aukezu esan zen bon, ez dakit. Baina bestek zer dioten. Posible da, hemen ikusten zuen bozkak, jarriteula, emaitzak zuzenean erakusten. Ez dakit hau den, bide egokie. Zer posible nun, adibidez esatea, izkutatu, ez dakit guan ikusten zuen, zer gu ikustegea, gure zeak, baina posible da izkutatzea maitzak, zuek bozkatzea, eta ia bukatutakon bozkak, esatea, guain erakutsiko. Segurazki guain norbaiten bozkatu nahi bali mau, eta ikuste bali mau, komunikazio eta lankidetza, uneko 49 dijoala, esatea, jo me apuntuak abailo ganador.
Ulertze zue? Kondiziona biteu. Orduan, baldintzatzeu erantzule. Zuek ikusi irakasle lanetan, nahi zuek baldintzatu, zuen ikasle iritzie edo ez. Bai? Hau da, emaitzak erakutsi momentu edo izkutatu. Vale. Bueno, ba, badaude eu eta hemen ikuste zuen, ba, nik uste erantzun logikoa dala, bueno, dena da logikoa, eta gainaz bakuitzek ikuspegi ezin da, dena dazke biritzik, eta dena dionak, baina ikuste zuen hemen alde batetik eduki ena iztaola zaurten ditzen, uneko seiek eduki digitalen sorrera, ez da inbeste, inbeste garrantzi maten igual lehen estekotan, arratzone bazpina da bai, gutxinak eta segurtasuneko, eta gero dazke bi bloke handi, bat, komunikazioa eta lankidetzarena, bai? Uneko 49, eta beste informazioa eta datu trataera. Nik uste logikoa dela, bilarrin egora honetan, ba, hainbatetan, ba, balima gaude eskolan eta eskolatik kanpo, hau da, aurrez aurre eta onlineko zaprestakuntzan eta ikaskuntza kolaboratiborako esfortzu egiten nahi balima gea eta zire duontan, ba, nik uste bere logika badula komunikazioa eta lankidetzako gaitasunoek, sei gaitasun zeuden, gero aukeratuko genuke, bat edo beste zein landu, pues logika izango litzekela, horitako zerbait lantzea. Bai? Bueno, baina da iritzi bat. Eta bigarrenea emaitzak hemen, eta bigarren diapoa jungo gea, eta galdera beste bada. Ze esparru lehen etxiko zenuken, zuk, baino aurrez aurreko ikaskuntza egoera batean. Hau da, aztu bilarrinekoa eta pentsatu guain artekoa gordeko ditu emaitzak, bale, 7 bozkatzen aizate, 11, 13, 15, eta bukeran ikusiko ditu emaitzak, bale? Hirurogeita hamazazpi, laurogeita bat. Hamaika. Zego da gutxia. Bueno, sorpresa. Bueno, sorpresa. Mango de sorpresa. Sorpresa, bai. Laurogeita hamabost, laurogeita hamazazpi. Bueno, pueblo, bota. Laurogeita hamazazpi. Sorpresa. Bueno. Mira, ba, emaitzak, ikuste zuen bezala, guain sorpresa denak, bueno, aira bozkatzen norbea guain duke, ba, hor ikuste zuen, ba, aldatu ala zerbait. Aldatu ala zerbait gure pertsepzioa, arazoen ebazpena eman zaio garrantzi gehiago, lehen baino. Segurtasunekoa jetxia, agian igual, ba, segurtasunekoa, ba, ikastetxean aurrez aurreko hortan egonik, ba, igual pentsatze deu, bai datu personalan segurtasuna edo dispositibona edo osasuna igual zaindua daula ba, ikasleoi edo irakasleoi eskolatik kanpo daunen baino, bai? Eduki digitalen sorrerai ba, bai goda portzentajea baitare, arazoan ebazpena bai kuriosoa da, dexente zeharkako gisa, hau da, autonomia ez, ikasle horren edo irakasle horren autonomia sustatzea, bultzatzea, bai? Beak ikasteko bere gaitasun digitalen utxunea, beak baitare arazo teknikok ebatzi alizateko, eta gero hor guaindeken gora eta bera dikoazte, hauteskundeetan, eta badirudi berrize komunikazioa eta lankidetza izeneko eungabi bozkada azkeu, eh? Komunikazioa eta lankidetza izeneko esparru edala, ba, gehien bat lehen etxiko genukena. Bueno, nekin jakutsi nahi duena, besti gabe da, badaudela herramienta bozkatzeko, ikasle guztin, bueno, nahi duenak bere iritzi eman izan du, ez da izan, bueno, zeinek nahi du, zeinek da galdera batin irakasle gelan, eta askotan gertatzaigu betiko kitzituela, betiko emateuela bere iritzie, bai? Egoan, rolako sistema batek, ba, albiretzigu, ba, bai persona isiloi, bai persona hoi, ba, bueno, ba, igual, ba, bere iritzi publiko kisango ez duena edo, ba, bozka bidez, bozka anonimo bidez kasontan, ba, bere iritzen dagoen dukena. Bai, herramienta bada, bozka bozkatzeko herramientak. Mentimeter da bat, hau da free zabat, eta badaude herramientak gehiago, bale? Orduan, horrekin geldituko geha, pixkat, eta guain pasako geha, bueno, irugarren bloke honetan, ba, guain arte pixkatza ingeana da gaitasun digitalen
azalpenak eman, duza probatzuk, eta guain dator Rakelekin, lo bueno. Bai, guain dator pixkat mamie, bale? Asi que... Aurea, bai. Bueno, guain ingo deuna da... Eskerrik asko. Ikusi, Inigo komentau dituen gaitasun digital horiek nola landu ditzazkeon ba, erronka baten urratxetan zehar, bai? Eta baita ere urratxo horiek indartzeko edo dinamizatzeko nola erabili ditzazkeon ba, gaitasun digitalak. Bai? Ez geha urratx guztitan geldituko, ez digulako denboik ematen dana, danatan sakontzeko, baina, bueno, hor ikusten dezuen bezala, bost fase dinamizatuko ditugu. Bai? Eta helburua azkenen zein da, dinamika ikustea, bai? Ausnartzea nola ze dinamika jarraitu deun, eta gero zuek ba, erreflexio bat itea, urrats bakoitzen ze gaitasun digital landu daitezken, eta indartzeko ze gauza inditzazkeun. Guk komentatuko dugun azkenen da, bueno, adibide batzuk jarriko itxeu, gaitasun digital batzuk komentatuko itxeu, eta jarduera eta erraminta batzuk jarriko ditu, baino beti adibide bezala. Bale? Hemen jarraituko dugun dinamika oso garrantzitsua da hemen erdin jarri deuna. Bai, galdera hauek itea gure buruai, irakasle bezala. Irakasle talde bezala beti pentsatu behar dugu. Urrats bakoitzen zen lortu nahi dugu, bai? Zein da urrats horren helburua, o lortu nahi dugun helburua, ze gaitasun landu nahi dugun, bai, kasu honetan gu gaitasun digitaletan oinarritzen nahi geha, baina gaitasun guztik sartuko liateke hor. Ze evidentzi jaso nahi ditugun gaitasun horiek lantzeko, eta horren baitan, etorriko zaizkigu ba, ze ekintza edo jarduera inditzazkeun, eta ze baliabide edo erremintekin. Bai, orduan, nahiz taguk adibide batzu jarri, beti galdera horiek in zuen buruai, bai, irakasle taldean jarduerak eta bar planteatzeko orduan. Bueno, zuzenen, hirugarren faseakin hasiko geha, bai, parametroak zehazteko fasean, askotan dinamizatzen, kostatzen zaigun fase bat izatea, eta, bueno, zein da fase honen helburua, hor daukezue galdera, eta askotan, bi gauz nagusiki, ez? Ikasleek zer dakiten, bai, erronka aurrera ateratzeko zer dakiten, ze ezagutzak dituzten, eta bestalde batetik, zer ez dakiten, eta jakin beharko luketen erronka aurrera ateratzeko. Bai, zentzu hortan, ba, jarduera desberdinak inditzazke, hasieran ba, erreflexio individual bat indaiteke, gero ba, elkarlaneko ariketa edo jarduera bat indaiteke, eta bar, orduan, oain komentatuko iteo, ba, bi adibide, bai? Baina hemen jarri dizkizu, ba, ze gaitasun digital landu daitezken ba, fase hontan. Gehiago landu daitezkela eta beste batzuk? Noski baietz, bai? Orduan, guk jarri adibidez, informazioa eta edukiak partekatzea eta kanal digital bitartez kolaboratzea. Bai, bigarren esparruko, bi gaitasun. Inigo komentatu dituen leno, bigarren esparruko. Bai, komunikazio eta lankidetza hortan. Guk landu besteik ez dugu ingo, baina askotan hemen gaitasun, gainontzeko gaitasunekin gertatzen den bezala, irakasle bezala inbar dugu erreflexioi. Eta esan, gaitasun, ze gaitasun digital, kasu hontan, dira estrategikok, bai, gure ziklo hontan edo profil profesional batentzako. Agian, lantzeaz gain, baita ebaluatu eta kalifikatu egin nahi ditugu. Orduan, segun zein dan helburua, guk pentsatu beharko dugu bat, ze evidentzi nahi ditugun jaso hortarako, eta evidentzi horiek nola jasoko ditugun, eta hortik etorriko bat, ze jarduerain, eta ze baliabidekin. Bale? Eta galdera horiek betiin zuen gure. Orduan, guk hemen, bueno, jarduera adibide bezala, ba, jarri dugu aurre ebaluazio diagnosi bat, bai, quizis bat, hasieran indeun quizis bat bezala, ba, ikaslekin baita indezakeu, zer erronka aurrera atatzeko, zer dakiten jakiteko, hausnartzeko, ba, quizis bat, edo kajut bat, edo Moodle-eko galdetegi bat, erreminta bera berdin dio, gauza da, zertarako iten egian. Bai, orduan, aurre diagnosi bat indezakeu momentu hontan. Eta gero, askotan, ba, talde laneko ba, ariketa bat proposatzea daukeu, bai? Elkarlanekoa. Horretarako, parametroak modu kolaboratibo baten lantzeko, ba, post-it bidezko ariketa bat indezakeu. Kasu honetan,
postitak paperen initzazkeu, baino era digital batean egin nahiko bagenu, adibidez, ba bilernineko egora baten, ba Padlet erreminta ba proposa izan daiteke. Bale, erakutsiko izuet, kasu erreal bat, bueno, erderaz dau, baina bueno, erronka baten indako Padlet batena. Padleta azkenen da erreminta bat, ba ikaslek postit bitartez behaien ideiak eta bar islatzeko. Bai, eta momentun hau estan zuten zer? Igual hain naiz hitzaiten. Bai. Eta ez zaite zer entzuten. Nei entzute zait? Aspalditik. Bai. Bueno, jarraitzen dut bazpare. Bestela esango jazue. Eta helburua da hoi, ba, postitak bai, badiri, bai, jartzen jutea, igual norbait jarri ez dut entzuten baino. Eta momentu, ba, ikuste zue, zutabeka, talde bakoitzak, egin behar duenaren inguruan, ba, brainstorming bat edo ideiak islatzen jundia hor. Bai? Ze abantai hauke, ba, bueno, hau gero PDF baten jetxi daiteke, ikaslekin partekatu, eta bueno, hor dauketela baita hausnarketa hoi. Bai, eta klasen baita ba, dinamizatzeko ba, erabilgarria izan daiteke. Bai, Padleta nire usuariokin sartze bali manaiz, a ber, beran ez da. Etor. Bale, ni nire usuariokin sartze bali manaiz Padletan zuek ikusteko, ez da Padleteko klase bat, baina bueno, ikusteko nola funtzionatzen duen, hemen ezkerren goran ikustezu hacer un Padlet, emango nioke, eta ikusten dezuen bezala, ez da bakarrik zutabeka jarri daitekela, baizik eta segun ze helburukin egiten dugun dinamika hau, ba, formatu desberdinetan jartzea daukeula. Bai, en formato lista, tablero, kronologi bitartezko Padlet bat indezakeu. Bai, ideia dia postitak diela, baina segun ze helburukin ba, itxura desberdina hartu ezakela. Bai, kasu honetan guk formato kolumna edo zutabeka egindako Padlet bat da, aukeratuko genuke bat, eta zuzenean atatzen zaigu ja tituloa jartzeko Padletai, bai, ze fondo jarri nahi diogun Padletai, ze letra formatua, eta bar. Oso erresa da erabiltzen, bale, beraz, salseatzen animatzen zaituztegu, bale, eta gero partekatzeko simplemente hemen goran eskubita, konpartir, esteka atatzen zaigu, eta ikaslekin partekatzen dugu. Inkluso daukeu jartzea, ba, ezarpen horietan jartzea daukeu, ba, editatzeko aukera dauketen, edo irakurtzeko bakarrik aukera, eta bar. Bale. Bueltatze balin bagea aurkezpenea. Bale. Behin parametroak zehaztuta ditugula ikaslekin, askotan, bueno, interesgarria suertatu daiteke bagian, ideia guzti horiekin, bai, ja argi daukeula, erronka aurrera ateratzeko ze gauz egin beharko genituzken, ba, ideia guzti horiek ordenatzeko ba, mapa mental bat itea, adibidez. Bai, hau baita, ba, segun ze ziklokin aidean, segun ze ikasle ba, erdi maila, goi maila, edo oinarrizko eziketakokin, ba, aztertu barko deun, interesgarria dan edo ez, edo gidatu guai izan bardan edo ez. Bai? Baina, bueno, hemen adibide bezala, ba, mapa mental bat iteko, ba, mindomo bat erabila izakeu, Inigo Kleno gaitasun digitalak aurkezteko mindomo erreminta erabili du, eta bestela, ba, bueno, hemen Go Conquer erreminta ere erabilgarria izan dakiguke, ba, mapa mentalak iteko. Hemen daukeo adibidez, erderaz dau, bale? Baina adibide bat daukeo, adibidez ni nazioarteko merkataritzan klase ematen detela, ba, gian, erronka hontan, hemos analizado la gestión aduanera del comercio internacional. Eta esparru desberdinak atera dira, eta ideia guzti horiek, Padletan genituen ideia guzti horiek, ba, sailkatu egiten ditugu mapa mental hontan, irudi orokorroi, ba, pixkat kokatzearen gure burun. Bai? Ba, jarduera, hemen fase hontan, indaitekeen jarduera bada. Bai? Uste ez du kuina txiki bat. Bai. Kuina txiki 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 bat. Ala, lehen aipatu dugu informazioa bilatu, ez, miatu, eta zekin, eta orokorren burua etortzen zaiguna beti da, Chrome, izan barkatu, Jesus, Google-a, edo Bing, edo Yahoo, edo itako bilatzaileen bat, ez? Bilatzaile orokorrak, helburu orokorreko bilatzaileek, edo agian igual berariazko bilatzaileen bat, bai. Baina gero badau internet sakon bat, ba, bilatzaile hoitan, indexatzez dana, saltzez dana, eta die aplikazioa, ze fijatze bali mazatea hemen, guaintxe, Raquelek akutsi eguna, Go Conquer honek behak, hor dauke buskar kontenido de personas o grupos, eta guk irakasleok,
baina nahi balima edo besteen edukik erabili, agian interesgarrigoa da horrelako aplikazio bat erabiltzea bilatzaile gisa, bilatzaile orokor bat baino. Ez dakit esplikatzen nahi zen. Zer, honen emaitzak izango hemen bilaketan, o quizis bea, quizis leno iriki deu, eta igual agian egokigoa da quizis bea, bilatzaile gisa erabiltzea, pues bilatzaile arrunduak baino, bai Googlea baino. Zer, jartzale metudan, gauz asko inda daudelako. Galdetekin pilo bat inda daudelako, eta segura eskimen mapa untan, da jarrezkoz Go Conquerren jarriko banu, ez dakit, zerbait, bane interesgarri itezaitena, ba, elektrizitateko zerbait, azalduko litzekela mapa mental bat inda. Bai? Mm-hmm. Hori da, eta ikaslentzako baita ba, informazio itxurri bat dala, bai, behientzat baita, eta hartzea daukezu, kopiatzea eta esan duna eraldatzea. Bale, jarraitze balin badeu, bai, bueno, esan deuna, eh? Naizta errepikatu, garrantzitsua da kontun izatea, bai Padleta, bai Go Conquerra, eozein erraminta gaur komentatze deuna, erabili daiteke erronkako edozein urratsetan eta jarduera bat baino gehiagotarako. Gauza da beti ze helburukin ite deun. Vale? Eta horren baitan ba zehazte deu nola erabili. Vale, aurrera ite bali madeu, laugarren urratxontara jungo gea, bai, informazio lortu eta antolatze honta. Fase hau baita potoloa izaten da erronketan, eta, bueno, puntu hontan ja ikaslek parametroak zehaztuta dituzte, ideia badokete erronka aurrera ateratzeko zer egin behar duten ari buruz, eta orain tokatzea informazioa bilatzea. Bai? Momentu hontan, ze gaitasun digital landu ditzazkegun, ba, oso garbi ikustitu, ba, lehenengo esparruko hiru gaitasun horiek, ez da? Informazioa miatu, bilatu, iragaztea, ebaluatzea, informazioa bildu eta berreskuratzeoi nola indaiteken, eta inkluso ba, bigarren esparruko informazioa eta eduki partekatzea, bai, etaziko ikaskuntza kolaboratibon gaitasun hau inkonsienteki edo zein urratxetan sartu genezake. Bai, orduan, ze jarduera adibide sartu ditzazkegu hemen? Bueno, ba, gure ikasleek ez da genuna, beti igual Googlea jun eta aurkitzen dudan lehenengo gauza eta horrek balio dit. Bai, hori ekiteko zein dezakeu, ba, bilatzaile desberdinak erabiltzen jakiteko ariketaren bat, edo bilaketa aurreratuak nola indaitezken baita, ba, ariketan bat edo jardueran bat ikaslekin landu. Horretarako, zuzenean eta zigunean, bai, eta zigunean gaitasun digital atalontan, sakatze bali madeu, lehenengo informazio eta datuen alfabetizazio hortan, daukeu azalpena, gaitasuna esparruaren azalpena, gaitasunaren azalpena, eta leno inigo komentau bezala, segun ze maiatan landu nahi deu, ba, ariketa desberdinak, bai, ez daude ariketa guztientzat, baina batzuk bai. Orduan, fase honetan, lehenengo jarduera honetan sartze balin bagea, badaukeu sartza eta hitzgakoak erabiliz, formatu desberdinetako informazioa bilatu. Bai, fitxa badaukezue, jarduera proposamen batzukin, ba, klasen, nola landu daiteken ba ideia bat hartzeko. Bai, hemen Google, Bing, Yahoo, bilatzaile akademikoak erabiltzen jakiteko baita jardueran bat indaiteke ikaslekin. Bai? Orduan, hemen dokezu informazio bideo tutorialak baita dituzue eta informazio iturri desberdinak. Bai, eta hemen dokezu erronketako 11 pausoetan, ba laugarren fase honetan interesgarria izan daitekeela lantzea. Bale? Jakintzazue hor daukezuela. Eta gero, baita, bigarren jarduera hau. Bai, hitzgakok erabiliz, bilaketa aurreratuak egiten jakitea. Baskotan, ba, ni nazioarteko merkataritzako irakasle bezala, ba, zergekin ari dienean, Googleen sartze due, eta edozein gauzak balio izan zaie askotan. Basatia, a ber, zergen asuntokin balin bagaude, nun, ze informazio iturri da fidagarriena. Bai, ba, guazen Ogasuneko web horrira. Ogasuneko web horri hortan, ze, orduan, ba, pixkat, behaiekin gauza hauek lantzea, eta nola indaitezken bilaketa aurreratu horiek inkluso, ba, Google baten. Bale, jarduera hontan sartuko ginateke, euskerako aprobatu eta zakitze, ba, errorea mateu. Bai, baina, bai, estekan ikuste gaizki dela, baina, bueno, erderako bertsioan sartze bali magea, bigarren jarduera hontan baita, ba, hemen daukezue, fitxa bat,
Vale, bilaketa aurreratuak nola egin daitezkeen, ba, azalpen batzukin edo erreferentzia batzukin eta ideia batzuk edukitzeko. Vale? Vale, itxingo ditut, bestela leio pilo bat dauzkeu irekita. Vale. Eta gero, daukeo baita informazioa biltzeana eta gorde eta partekatzeana. Bai, zede genuna, askotan, ze informazio iturri erabiltzen ditugun, eta gero nola berreskuratu informazio iturri horiek. Interesgarria zaizkigun informazio iturri horiek, behin da berriz sartu beharrean, nola landu dezakegu hau ikaslekin. Bai, badibidez, sinbalu erraminta interesgarria izan daiteke ikaslekin lantzeko. Azkenen da, informazio iturri desberdinak, gordetzeko eta kudeatzeko ba, txoko bat. Bai, Inigo sartukoa, bere usuarioakin. Mendaket bateak utxeko izue eta dibide zea bat. Bueno, hemen dauk izue sinbalu bat, ikustea ez da. Ikustea zea bat, lauki bat, karratu bat, laukitxo zosatuta. Bale? Daude hemen goran, ikustea ez da pestaina desberdinek ditut. Eta bakoitze da taula bat. Bueno, igual fondo batzu daude, ez dira usatxukunek. Adibidez bat, eske, vamos, hoy denak igual estez, igual no sondo ikusiko, igual hobeto da fondo triste bat jartzea. Bai, orduan, adibidez, jungo naiz, hemen, pedago digitalena, bai? Orduan, pedago digitalekin, ba, ben dauket, eta zuek imagentu zuen ikaslekin, erronka bat, manik irakasle bezala, ba, esate, ba, zuentzako baliabide egokik erronka bat aurre amateko, badie, hau eta hau, ba, interneteko baliabidek, bale? Orduan, posible zue horrelako gelaxka jakin batzutan, ba, hainbat baliabide jartzea, hainbat esteka jartzea, bai? Ez zuek bakarrik irakasle bezala, baizik eta posible zue esatea ikasle zu, emaitzak aurkezteakon, zure erronkako emaitzak aurkezteakon, mesedez, ba, horrelako zerbaitetan, sinbalu baten, ba, jarraizkiazu, ba, sortutako bideo bat, sortutako artikulu bat, sortutako mapa mental bat, istekak jarri hemen. Nahi? Edo erabil dezakezue, ba, bilatutako informazio interesgarrie klikatzeko. Oso, orxa, honen klase azta, ez dara sinbaluna. Baina da, ikusteko erraminta bat, ba, gure istekak modu sozialen, hau da, interneten gordetzeko. Zeni posible dut gero taula oitako bakoitze, ba, adibidez, hau, edo bi larriñako, bueno, ben ikusten bakarra dola guain goz, edo hezkuntzako baliabideak, bani posible dut horrelako tabla bat partekatzea nahi detenekin, nahi baldin bat ikasle guztikin, edo irakas taldekin. Bai, horren ikusten zua izango litzekela erraminta bat, ba, bilatutako informazioa batxukun gordetzeko. Taula bidez, taula desberdinak daude, ba, erronkak izan daitezke hemengo titulok. Izan barren bilernin, ba, lehenengo erronka, ba, grua, aztekze, pulpo baten sorrera. Bai, ba, orko estekan, bigarrena. Txirbila roketari buruzko horrenak, bai, edo ikasgaika moduloka edo dana bala. Bale, posilezu esortzea, taulak eta hor, ba, aurkitutako informazio txukune ematea. Bai, eta gero, ba, adibidez, gu ikaslekin, hau, ebaluatu nahi bali madeu, gaitasunen, ba, informazio, esparru hontan, gaitasun bat, ebaluatu, eta inkluso kalifikatu nahi bali madeu, ba, baita, evidentzi modun, evidentzi gisa, erabili dezakeula. Ez? Ikasleek landutako, ba, sinbalu hau, edo, bestelako erraminta, erabiltzen duten erraminta. Bai, ikusteko ze erabilera ematen dioten. Bale. Bale, aurrera jarraitze balin badeu. Zakizalantzaik daun txaten, baina, bueno, nik bestela aurrera itet. Bueno, zortzigarren fase honetan saltatuko gea, bai? Naiz eta bestetan ez jarri, inbeharreko hausnarketa gogoratu, beti berdina da, ze nahi duen lortu, ze gaitasun landu, eta orduan, ze evidentzi jasota, jarduerak eta erremintak hortikan etorriko dira. Vale, zortzigarren fase honetan, ja argi daukeu zein behar deun, aztertu deu informazio guztia, proposamenak baita sortu ditu, eta aukeratu deu gure erronka aurrera ateratzeko izango den gure proposamena. Bai, eta orain, jarduerak antolatzea tokatzea.
zein behar deu fase honetan, ba, bueno, ze funtzio dauken ikasle bakoitzak, ze lan ingo ditun, ze epetan, ze ordenatan, ze baliabidekin, bai, gauza galera asko inditzazke hor, eta erantzuna emateko, ba, bueno, ba, plangintza bat egin beharra suertatzen zaigu hemen, ez? Ze gaitasun digital landu daitezkeen, bueno, guk bi jarrike boi, bigarren esparruko, ikusi dituzue, teknologi bitartez elkarri eragitea, bai, behien artean plangintza hoi egin behar duenen, eta informazio eta edukik partekatzea, baita. Jarduera bezala, ba, bueno, kronograma bat sortzea aproposa izan daiteke, eta, bueno, treio jarri deu erraminta bat bezala, baina izan daitekela baita kanban flow bat, diagrama de Gantt bat, Excel baten, bai, gauza da, zertarako eta ze nola erabili dezakeun erraminta hau. Bai? Treio erraminta azkenen da el modelo kanban moduko erraminta bat, azkenen da, ze jarduerak dauden itxeko, zein ekingo ditun, ze denboratan, eta era ordenatu baten, ba, plangintza bat itxeko era bat. Ikasleekin hau lantzea interesgarria izan daiteke, eta askotan baita, evidentzi modun hartzeko, edo jasotzeko. Ze hemen, ikusten duzuen bezala, zutabeka, bai, postit batzuk izango balia bezala, ba, jartzea daukeu egiteko ditugun lanak, egiten ari garen lanak eta eginda daudenak. Eta inkluso nahi balin badeu zerbait gehiago gehitu, beste zutabe bat gehitzea daukeu. Bale? Kasu honetan, hau eredu bezala nik sortu dut, baino partekatzea dauket. Bai? Eta partekatze hortan, ba, nire ikasle taldeakin, bueno, nire lan ikaskidekin partekatzea dauket, eta aldi beren ba, irakasle taldeekin baita, eta ez bakarri jartzeko ze jarduera dago niteko, baizik eta baita, jarduera baten sartze genen, ba, bueno, itxita da osaioa, bestela, sartu marko nintzateke. A ber. Bai, ez da huiriki. Ja. Bueno, nireak intxartuko, eh? Bai. Zuek ikusteko soilik, ba. Vale, orduan, ja barrun nahola, hemen ikustezue goran atatzaitela invitar aukera, bai? Eta hemen, bueno, ba, nahi balin baiet inikorekin partekatu, edo zeinekin ba, partekatzea dauket, esaten izuena. Eta behin, ba, lan bat jarrita daukeula iteko, sartze balin bagea, emateigu aukera, ba, zeinentzako da lan hau, zeinekin barko luke lauan, lan hau, bai? Ba, esleitu, ba, ikaskide bati, checklist bat nahi balin badu jarri, EP bat, bai, fetxa de bentimiento, eta inkluso dokumentuk esteka bezala jartzeko bat juntar. Bai, funtzionalidade asko dauzke. Bai, ez geha hortan gehatuko, baino, evidentzi modun baita erabili dezakeula. Zein aira zeiten, ze baliabidekin, ze dokumentu igo ditun, eta bueno, ba, erronka bakoitzeko, ba, tablero bat sortzea daukeu, bai, ze hemen idauzket, ba, adibidez, nire tablerok, eta izan daitezke propio edo partekatu. Vale. Jarraitze balin badeu, 10. fasea jungo gea. Emaitzak aurkeztea. Bai, emaitzak aurkeztea hontan, bueno, formatu desberdinetako emaitzak izan ditzazke, alde batetik askotan entregatzeo, ba, txosten bat, bai, indako hausnarketa analisi, eduki teoriko eta guztikin, eta produktu bat inkluso aurkeztea daukete, bai, segun ze ziklokin nahi den, eta gero aurkezpen bat, eduki guzti, lanketa guzti horren aurkezpen bat, bai. Orduan, zentzu honetan, formatu desberdinak izan, egon daitezkelan, kostiente izan bargea. Ze gaitasun digital landu ditzazko hemen? Ba, hirugarren esparru, edukin sorrerako hirugarren esparru hortako gaitasun batzuk dauzkeu lantzea. Bai, edukin garapena, integrazioa eta berregitea, eta egile eskubidek eta lizentzik. Bai, alde batetik, aurkezpen bera daukeu. Bai, eta askotan, ba, PowerPoint bat bidez, aurkezpen bat egiten digute, eta bar, hor, edukien garapen hortan ikaslekin lantzea dokeu nola
eduki horiek garatu daitezke formatu desberdinetan. Bai, ikustezu, ez den, menez deula adibide errealik jarri, o erraminta konkreturi jarri, esate bateako, ze azkenen, bai, indaitezke, segun, infografia interaktibok, bideok, ez dakit, audioko grabaketak, eta bar. Gu adibidez, oain ikusten aizetena, bai, aurkezpen interaktibo bat da. Eta aurkezpen interaktibo bat egiteko, bai, aproposena iruditu zitzaiguna zen geniali bat. Eta geniali da, ba, beste erraminta bat, ba, aurkezpenak itxeko. Eta botoi interaktibok sartzen uzten duna. Bai? Adibidez, guain Rakelek aipatzen genialdi hause beha, babia nik atzu bertan inun Tolosaldeako, ba, zabat, bideo gira txiki bat, nun aholkatzeieten, ba, bai, tailerretako irakaslei, ba, adibidez hartzeko tornu, fresadora, plegadora, zerbitzari, espazio, nahean argazki bat ateatzeko, eta argazkioi geniali honetan jartzeko, hemen ikustezuen bezala geniali hoi, izan beharren ba, begi bat edo itako bat muitzera ez dakit bajutena, ba, adibidez, ba, tornuaten zatik azaltzeko geniali bat. Hau da, argazki bat fondon jarri, eta gero nik gehitzea uzket, ba, interaktuatzeko, ba, botoi horrik uzten botoi txikioik, eta, bueno, barkatu zutako ma mekaniko bali maz, ez dakit ezer, baina ez dakit tornuatek manibela edo volante edo olako zerbait badun, baina olako zeak gauze definitzeko, bai? Eta inkluso bideok gehitzeko, bai? Ordu nik usteet ez bakarrik aurkezpen bat mota ontan guain, dala saio bat, ez? Webinar edo tailerrantzeko itako bateako genial interesgarri dela, baizik eta guk gure tailerretako makinarian aurkezpenak, hau da, gauza da makina ezagutzea, eske gauza ezberdin daude, gauza da makina beha ezagutzaldetik ere esatea, ba, honet, hainbeste zati, hau. Eta seguraski kasortan ikasleak fizikoki igual ez duen behar ikastetzen. Beste gauza da iten jakitea. Eta hortako bai ikastetzen duen beharko dula. Orduan, igual aurreatu dezakeu, ba, geniali bezalako erramienta batekin, ba, ikastetzeko eta gure tailerretako gure baliabideen deskripzio bat. Ez bakarriko, baizik eta igual, tornu, fresadora, almazen, biltegi, laboratorio baten, ba, epic baitare, ez, ba, ekipos de protección individual, oin, deskripzioa diteko. Orduan askotan, ba, edukikin ikustezue, imaginazio pixkat, eta gauz oso politekita daudela. Geniali erreminta da, oso, oso erresa. Eta nire uste gero, emaitzak oso ikusgarri diela, eta zukitezu klik hemen, ba, daukizu irudi bat, ez, jate, fresadora baten eta, bos motoitxo, hola, pixkat buitzeienak, eta klikatzu hemen, da, esan bateizu, azalpena, ba, parte horrena. Beste bat klikatzezu, eta argazki bat, esate izuna, pizteko honi eman behi ozu. Bai? Nik uste, bueno, bai, erabiltzeko moduko erreminta badala. Bai. Eta gero, beste alde bat irideokeu, ba, adibidez, entregatzen diguten txosten bat. Bai? Eta edo, bueno, edukik berregite hortan baita inigo komentau duena, askotan, ite duena da, informazioa hemendik hartu, eta gero nerea iten dut informazioi. Informazioa, informazioi txosten baten jartzeko orduan, nola erreferentziatu, bai, ikaslek askotan, ba, ez duten aiken, edo ez dakitena oso ondo aiken, ba, hemen baita, ariketa proposamen batzuk daude, eta zigunera bueltatzegea, bale, gaitasun digital hortan, hirugarren esparrura, eta konkretuki, bigarren jarduera, hemen daukezuena, izango zen, erreferentzia horiek nola egin daitezkeen lantzeko klasen, ba, fitxa. Bale, sartze balin bazate, ba, bertan ikusten zakezue, fitxa bat, azalpen batekin, erreferentziak nola egin daitezkeen lan baten, bai, las normas APA, bibliografia eta bar nola landu, ba, bueno, bai, kaslekin, landu daiteken zerbait. Bai? Eta gero, hor bertan baita, lehenengo jardueran klikatze bali madeu, hemen ikusi ezakeuna da, nola landu itzazkeun egile eskubideak. Vale, egile eskubideak, bueno, ez barkatu hemen zeon, ja, esteka zuzenen jarrita. Bale, egile eskubiak nola landu. Bai behaiek sortzen bali badituzte edukik, edo bai beste norbaiten gandik hartzen bali badituzte eduki batzuk. Egile eskubide horiek eta lizentziak nola kontune eukibardian. Bai, eta, bueno, ba, justo esparru ontako, irugarren esparruko gaitasunak lantzen
aituko ginateke. Egia da, justo gaudela emaitzak aurkezte fasean. Eta guk hau, adibidez, izan dezakeula, ba, ebaluatzeko eta kalifikatzeko, inkluso, errubrika batekin, bai? Egia eskubideak nola inberdian badaki, konstiente da, eta gaina aplikatu egiten ditu. Vale, baina momentu hontan ebaluatu eta kalifikatu nahi balin baditugu, ba garrantzitsutzat jotzen ditugulako. Benetan, hori nahi balin badeguin, agian urratxetako, erronkako urratxetako beste bai? Agian urratxetako beste fase batean landu beharreko zerbait da, bai? Zeuain gaude justo emaitza aurkezpen hortan. Vale? Eta gero, guk hau da adibide bat, ze urratxetan, ze dinamiza dezakeun, ze jarduera digital. Baina gian ikastetxe batek, edo zuen irakastalde batek, eta talde jakin batekin, herri maila, goi maila, berdin azinekin, erabakitze baizu, ba, egile eskubideen gaia, gaitasun digitala bezala lantzeko, ba izango prebio bat, ba, igual landuko deu, el dia 1, Zakoa, eskolako lehenengo egunen igualan dugu, bai, bai? Edo posible da, ba, internet seguruko egune dala, otxailen, ba, ez tekin badan, ez? Bigarren astea, ez tekin badan, orz, fetxa bat badau. Ba, ez dut, ba, egun tematiko bat, ba, segun eta ze jar gaitasun digital, pues igual ez talde bat, igual ikastetxe osoako, ba, lantzea edo talde oso bati, edo, bai? Bai. Zer, igual, segurazki, igual, irakasle batek, esatezue, erronka bat hain aiz dinamizatzen, o lantzen, erronka bat ikaslekin, eta egile eskubidei buruz, igual irakastalde hortan daude hiru eta daude un poquito kojitos, egile eskubidek eta lantzeko. Bai. Orduan igual interesgarria da, ba, enfoke bat ematea ikastetxean egien horrei bilatzea, pos horri buruz zerbait gehixue dakina eta laguntza eskatzea. Bai. Ikusi zuen gaitasun digital badala laguntza eskatzen jakitea. Bai. Eta, guain arte ziatea, baina egia da, ba, hoi, segurtasuneko... Ez dakit zerbait dira bai, baina... Bai, eskiztu ikusten... Aber, txaten sartu? Bazpare, ni bitarren. Raquel, bai. Norbait aida pantalla partekatzen, eta ikusten ari gara bere pantalla, eta ez zuen. Karo. Zuen zumeitik igual pantalla partekatzen. Bai, maia zu pantalla partekatzea behar zuen. Baina, nik ben ezin partekatzen, nik ezin ez partekatzeko, eta ezkan derrek... A ber, oain? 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 Nieki? Bai, ezke guk ikuste genuen, justu gaintzen momentu baten aldindu hemen gaudea, behar zuen pixka situatzeko, gaude Raqueletan ikamaran aurren da pantalla batzun aurren, ez gaude etxen, teknikan gaude, eta hemen genuken ander gukin, eta behar da pixka talde teknikoa, ez, ba, zeakin, eta momentu baten juna, eta golpetik egin, plak, hori gertatu zain. Vale. Kosaz del directo. Ez dakiz erbait galduan Iñaki, ez dakit, odena. Entzun, vale. Ez dira pantalla. Bale, eskerrik asko. Bueno, komentatze genuna, segurtasuneko eta arazoen ebazpeneko esparruk, nola, zeharkakotzat hartu ditzazkeun, da egia da, edozein momentutan, komentatzen egian guztia, ba, beti inbardala, era seguru, arduratxu baten, kritiko baten, bai? Eta inigo komentatzen zuna, askotan, ba, igual segurtasuneko eguna edo, landu dezakeula inkluso eskolan, bai? Ez ziklo baten edo inkluso danantzako, garrantzitsuta jotze balin badeu gaina, asko zobeto. Vale, eta azkenik... Galdera bat, ikusietor, unai bidasoakoa, galdera bat indu, ustez, indula galdera bat, galdetzen, haber, zadien, erremintoi dena dien, free, enpresa komertzial baten free bertsioa, edo dien software librea. Bueno, deneti dau, hau da guk guain pixkategan aurkezten erramintak, beste gabe erraminta die, eta babai, gehien adie enpresa privatunan free bertsio bat, atziki dau negozio zea bat, ez? Aukera bat. Baina, badaude, adibidez, ba, ni guain burua etortzeitena, ba, galdetegi ikiteko edo ez dakizzer, ba, Moodle-en bauzkezu egin bat erraminta. Adibidez, H5P orrialdea jute bali mazate, uste dela h5p.org, hainbat eta hainbat jarduera joko modukok, badauzkezue software librea da, eta dauzkezue lan iteko. Bai, orduan beti daukezu hemen ikuste, kontatuko zetea, bai, software
pribatiboa da, ez da software librea, eta balimazkeu, ba, sensibilitate alde hortatiken, ba, jakin badaola baita ere, ba, beste atal bat, beste mundu bat, baita ere, software librea aldetiken, lantzean, bai, eneko hitzu isi da. Eskerrik asko jartzatik entxatan jarri zuet, esti, bai, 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 h5p.org, hor daukezu eta horre daude jarduera mota pilo bat sartzea. Adibidez, hori dau integratzea Moodle-ekin, Moodle, bai, kasetako Moodle-ekin, eta jarduera bat gehitzetenen, badauket horrelako jarduera bat gehitzea baitere. Deneti da, bale? Bai. Bai, Unai? Ez dakit galderan bat hor, eske aiga txata bedatzen, ikusten bestea, baten bat galtze balima galderan bat, saiatzeke erantzuten, baino zerbait galtze balima barkatu eta bukeran berze galdetu, bai. Vale. Oain proiektu berriz, bale. Ba, guazen azkeneko urratxonta, bai, ikaskuntzarako hausnarketa eta ebaluazio urratxera, bai, edo fasera. Momentu hontan, ba, askotan, erronkari emaitza emango dion produktua edo, bueno, emaitza bai, ebaluatzen dugu, eta baita gaitasunak, bai, landutako gaitasunak, ba, ze mailatan lortu diren edo ez. Baina garrantzitsua da, gaitasun digitalak, hor jarri duen bezala, gainontzeko gaitasunen antzera, ez diala bakarrik momentu hontan ebaluatu daitezken zerbait, baizik eta ikusten dezuen bezala gurpilo son zehar, ebaluatu daitezken zerbait da, bai? Ebaluazioa gurpilo osoan zehar eman beharko litzateke, eta inkluso segun ze gaitasun digital lantzen agian ze urratxetan, agian kalifikatu ere beste urrats batetan interesgarriagoa izan daiteke. Bale? Hemen, gaitasun digitalak ebaluatzeko errubrika adibide bat jarri dizuegu, bueno, teknika eta zigunean baita duzuek gaitasunen, zarkako gaitasunen barrun, bale? Eta bestela esteka zuzenean hemen daukazue. Hemen zeharkako gaitasun guztiak azaltzen dira, eta baita ba, gu gaur egean esparrua aztertzen, bai, gaitasun digitalena. Jaisten balimagea, ikusiko dezue, ba, errubrika txiki bat daola adibide bezala, baino kontun izan, ikusten den balima dezue, igual ez da oso ondo ikusten, baino? Bai, onditu. Bai, onditzen balen pixkat. Eixo. Bale. Bost esparruk diteu, bai, ikusitako bost esparruk, eta bost esparru horietan, horiek neurtzeko errubrika bat. Zer gertatzea, esparru bakoitzen, gaitasun digital bat baino gehiago daudela ikusi deulen oinigokin. Beraz, agian erabilgarria zaigu errubrika edo eraldatu egin dezakeu. Bai, adibide bat besteik ez da, segun ze evidentzi jaso nahi deu, eta segun ze neurtu nahi deu, ba, errubrika hori aldatu egin beharko genuke. Bale? Baina adibide bezala, ba, jakintzazue hor daukezuela. Bai, hemen kontu izan, hau bere garaien jarri genula, ba, laguntza bat emateko. Vale. Ze kontu izan, igual batek esango duke, nola izate rubrika iten esparru batena, ez gaitasunena, ez? Porque daude ezkertako zatan, zuta bertan dazkeu bost esparru. Mm-hmm. Bai, ingen un rubrika esparru bakoitzena. Zan lan errestea gatik. Bestela hogeita bat. Bestela imaginatu bost errenka egon beharren, egon goliekela hogeita bat. Eta 21x3, ba, ikastetxeak jute geha, gure irakastaldekin, eta zate gure, haizu, ala, venga, korriendo. Gugudakun nahitea da, kasontan da, ba, ikusten animazio horrelako rubrika bat, ba, ez tala egokitzen ondo, ba, lehen ikusi zuen ditzkomp markortan, ba, gaitasun jakin bat hartu, eta bere rubrika, bere lerro bat hartu, o batekin hasi edo bikin hasi edo horrelako zerbait itea. Bai? Bai. Hau da laguntzen hasteko eta zerbaitekin hasteko. Bai, gero zein zubian estrategikok ziklo baten edo besten, eta bar, ba, irakasletaldea izan bar da, hausnarketa hori iten duna, ez? Jarduera adibide bezala, bueno, erronkaren maitza eta prozesua ebaluatzeko erraminta asko daitezke, set erraminta erabiltzen dugu, bai, asko erronka bat ebaluatzeko, erreflexio galderak, ba, ze jundan ondo, ze ez dan jun ondo, zergatik, bai, 360 graduko ebaluazioa, eta bar. Eta gero, ba, igual agian askotan aztu egiten zaiguna eta interesgarria izan daitekena, erronka bea ebaluatzea. Bai, ikaslek erronka zemuz joan den ebaluatzea. Galdetegi txiki bat inez, bai, minutu baten pasa daitekena, eta adibide bezala, ba, bueno, Google-eko formulario bat erabili dugu kasu hontan, erderaz dau, bale, baino, bueno, pues evaluación del reto. Eta galdera txiki batzukin, bai, ikusten bali mazue, azkenen dia 10 galdera, baino tita batean erantzuten dienak. Eta pues, ikustea daukeu,
ba, ikaslek nola ikusi interesgarri ikusi duten, bere etorkizunekin erlazionautako erronka bat izan den edo ez, ze ikaskuntza maila lortu duten, zaitasun maila baita, orientazioa nolakoa izan den, iraupena erronkarena baita, eta on, informazio hau irakaslegoantzako ba, oso erabilgarra izan daiteke ba, erronka horiek doitzen juteko eta hobetzen juteko, ez, ikaskuntza prozesua. Eta printzipio... Eta, bai? Irureun da, hemen aipatzen nuen, Rakelek, irureun da irugei graduko ebaluazioa, badakizue, heterobaluazioa, koebaluazioa, eta autoebaluazioa, baskok eta pixkatu nahi, bidasoakoi baitare erantzunez, baskok egual erabiltzea ikastetxe batzutan, korrubrek zizenekoa, elkarren arteko, ikaslek elkarren arteko balazireko, baina jakin baitaren mudelen taller, izeneko jarduera existitziala. Bai, da, versio librea de badaula. Konforme? Ah, bueno, pixkat pintzela batzuk ematearen, hau izango zen. Urratxetan zehar, ba, pixkat dinamika, azkenen helburua zen dinamika ikustea. Bai, eta beti galdera hauek buru neukitzea, eta zuek, irakasle taldean, ba, planteatzea, urrats bakoitzen ze dinamikain, ze baliabidekin, eta zertarako batez ere. Ba, fijatzen mazate, gure uste apalen, bai, ba, emendazkeu etaziko erronkan tan, ba, egida, ba, lehenengo zatiuntako jarduera digitalako da, imaginatu, bilearning egoera baten, ez? Aurrez aurre eta onlineko mixto baten, bai, tarte baten. Orduan, erronka batekin aste ganen, ba, erronka aurkezteko, ba, berdin da, bueno, berdin da, ez daki berdin da, normaletek esango dit, zetz, importantea lan bertan, eta baino, aurrez aurrez egotea, pues igual posible da, erronka eta aurkeztea online, identifikatzea de bai, parametroke zehaztea de bai, informazioa antolatuta hori de bai, igual, hemen da azkeu, urratz pilo bat, ikustezue, zortzigarrenan gelituko naiz, jardurak antolatu, online iteko, ba, aukerak gehiago matizkienak, eta gara dauzket, amargarrena eta amaikagarrena de bai, baina mein dauket bat, jardurak esekutatzearena, bai, nun, adibidez, ba, baldiman hau, metalera ikuntzatako ziklo baten, esango jazue, nola demontre esekutatzetenik etxen tiken, o eskolatik kanpo, horrelako zea bat, taller bat, ez? Egi da, ba, eta bueno, ez dakiz zein den lizentzikin, Autodesk, Solidworks, horitakon bat lizentzikin, ondia guain garai honetan baitare arazok ondia, ba, jendek ezin dulako etxetiken, bai, ikastetxetan zeuden lizentzio eta programa lizentzia du noita zea, azaldu, oi zakatzitu. Orduan, bueno, ba, behatzi honetan baita ere, ba, batzuk nola ala, ba, moldatu ere, ba, lizentziak, ikastetxetako lizentziak irikitzea, o ikastetik kanpoa iristea. Atal honetan dazkeo baita ere, errealitatea aragotuko, igual, bariketak, errealitate virtualeko, baino egi da, ba, gure tailerrak, hau da, eskue, lanbideziketako eskue, ez, beti zaten duena, laniteko zea hoi, ba, hau izango litzekela igual, atal zailenetako bat, gaitasun digitalan bidez soilik, ejekutatzeko. Bai, orduan, bueno, eta trebetasuna ikustezu, ba, adibidez balimada hemen, baino trebetasuna, gauza da ejekuzioa, baino trebetu behar balimat, informazioa lortu eta antolatu atalontan, ba, baita ere ez bakarrik informazioa eman, baizik eta ikaslea trebatu behar balimadu, ba, makina baten erabilpenen, ba, bueno, ba, pues igual, ba, bi ataloik. Bale? Horrela izango litzeke pixkat, ba, ideak zeiteko, bale? Bale, eta azkenik. Bale, eta azkenik, bueno, ba, ikaslekin egiten deun bezala, ez? Ba, aurre ebaluazio bat, indegoa zera-zeran, ba, bueno, ba, itxiera emateko, ba, ingo genuke, ba, ebaluazio formatibo bat bukaeran, ikusteko, ba, benetan, ezagutza mailak aldatu dien, ez, eta egia da, lortu ditzen emaitzak. Hau da, da simulakro bat, kontu izan zazu ez duen erantzun ez zein dan, ze gure soldata horren menpekoa izango alako. Hau da, ez jarri lehen baino txarrago, ezin dira emaitzak izan lehen baino txarrago. Gutxigo ikasi du, eh? Gutxigo ikasi zuela, bai, baina, bueno, simulakro bat danez, bai, beti bezala, aurren autobalazio bat, oa izabatin, eta ebalazio formatiburako. Ikaskuntza prozesu hobetzeko, jakiteko zertan zentratu behar den, bai, hortarako. Orduan,
Ba, elburua izango zan, aserako quiz iza bai. Berrizitea. Botako deu. Bai, eta igual, gero behan dugo sartu zetenak, ba, bain daukeztuen momentua, quiz iza itxeko. Bai? Bale, hau prez dago, ez? Bera, bai. Oain, pantailan jarriko zaizue. Join my quiz, jarri jesu nahi bazu txatean. Inigo jarriko izue txatean. Esteka. Vale, mugikorren edo beste pestainita baten jarri joinmyquiz.com eta kodea da 527347. Eta aserako galdera berdinak. Betorreko kinde uste gutxi ikustetela. Eta kodea da 527347. Oin bai, oain atope. Ahi da, aseran kostau zaio, baina. Zena da, berroita masei. Bueno, oain gatu da, nik uste plekia pitea lagatu. Baina uste bai. Eta gero bapaten jartzea. Bai, hainbestekin, lehen aipatu bezala ez du inoiz probatu hainbeste jendekin erraminta hau. Eta badirudi, pues igual, freskatzen egun dugu jo, egazen da sartzen. Bueno, eta magost, eta masi, eta mazazpi. Eta gero ya sartze zatenen, ba, denak. Tengo así. Eta behatzi. Eta marrea iristeko. Nik uste bain. Numera borobiltzeko, bai. Bat gehiago, largo eta mar. Refresh emango jot. Hau, ya está. Bueno, asin, asin. Vale, asin gogea. Bai, bai. Naiz da, igual, kanpo gehatzen denak, ez ez noskeatu vale. Egukin, eh? Bukatu behar deu, eta bost, lau, iru. Laro goita piko, bai. Ege dagoen, a ber, denbora eukizkeuz, pues inbarko genuke komparatiba bat, zuek erantzuten jun, da inbarko genuke lehengo emaitzak hartu, guaingo emaitzak hartu, hausnartu, komparatiba bat, ea saionek zerbaitetako balio duen ikusteko. Segun ze emaitzak, pues ikusiko dugu. Zein. Osondo doiko. Bai, hobetoz. Zikasleona. Bai. Hobetzen ari gea, eh? Piske jetxin da, eh? Animo. Auskalo, Raúl, emaitzak. Ikutsuko du. Bueno, egira hemen irakaslek daukela eskuta end game, dauke botoi bat, dorren ikustu da limado ya batazbesteko izana beraka di joala moztu ingo dut. Eda manipulazia. Bai. Bueno. Bueno, interesgarri izan daitekeela. Ez da, bai, interesgarri, bai, bueno. Bai, ikustez zerbait, ba, duda genuken, gaurko gaitasun digitalei buruzko saio bat, edo sukalde buruzko saio bat, errezeta batekin, edo. Peatzi koma bost, media. Bai, bai. Bueno, bataz beste oso ondo. Bukatik gara, ez igual galderak, bai. Ez dakiten goien. Apiskatzuek bai. Ikusteko, erronka baten, ba, baita hori indizako laseran, eta amaieran, eta ikusteko, ba, ikaskuntza prozesuan olakoa izan den. Bai. Emaitzak, bueno, ba, hobetu di. Zerbait egida oso maila altu ziola, etorzeate honea saionta hobenak,
ikusten ez, asko zerkei zuen, eta guain, ba, bueno, zerbait hobetu balin badeo, ba, gu kontentu. Orduan, falta zizkiu 10 minutu, ez dakit galderaik edo zerbait badezuen komentatzeko, komentatzeko zerbait balin mazue, ba, galdetu edo txat bidez, edo, ez dakit handerra, audio bidez, bai, bai, audio bidez, kendu bak, norbaitek zerbait esateko balin badu, ba, mikroa, eta bestela, kendu mikro ez bakatu, desmututu. Desmututu ez. Mututu da. Mututu. Desmututu. Gaitu mikro. Dai. Gaitu. Gaitu txate. Bueno, postegea interesgarri izatea. Ba, hainik usteet bideoz gain aurkezpena de Marina. Aurkeztuko diela, ezta? Ander uste daipatola, dena partekatuko dugu, bai. Horren estekak eta horri izango dituzue. Beste gabe da pintzelada bat, ikusten zuen bezala, pues claro, honen liseriketa da ni berda. Igual kontzeptu pilo bat, guainena katatzea emozionatuta, baino gomendatzen duzu feedbacka emateko. June, ezta? Feedbacka. Feedbacka emateko adibidez gaitasun digitaletan nik nire kaso zubazpare ikusi, horra da gero galdera. Feedbacka emateko alde batetik nik zango zut Tolosaldeako kasoa, kaso reala. Alde batetik dago feedback automatikoa, bai? Ba, aplikazio desberdinekin, ba, adibidez Moodleko galdetegikin edo Moodleko eduki interaktibokin automatikoki ikasle guztiri ba, maitzan arabera emate zaion feedbacka, ba, adibidez ba, personatek atatze bali mau bere maitza lema da, bostetik zazpia, ba, jartzi duzu, haupa, segi, animo, zazpitik amarre atatzea lema, esate duzu, eres un atxa, holako xe feedbacka automatikoa posible da, aplikazio gehienak daukea, bai, erantzun noitan, bai, galdekite egiten, bai, eduki interaktibota, baina gauza da, feedback automatikoa, baina egitea gero, falta zaigula feedback pertsonala. Bai, aurrez aurrekoa. Aurrez aurrekoa, bai, izate aukela, ne izan ezkeoz momentu jakin baten feedbacka ba, saio sinkrono baten bidez, baina askotan feedbackakin ba, gehiegi komplikatu gabe, imeila beha baita ere posta elektroniko bidez, feedback personalak emateko ba, aukera aukera bezala erabiltze deu Tolosaldean. Bai, askotan feedbacka saio baten, ez dakize feedbacka dena bideatu beharren, ba, pixkanaka irakasle horrei laguntzei eu prozesu guzti, eta ez bakarri egun baten feedbacka eman. Bai, gero nahi badezu eta zigunean baita, balida biden barrun, ba, feedback fitxak dituzue, ba, begirada bat botatzeko, ba, osnartzeko nola erabili feedbacka, ba, evoluzio, bueno, gaitasunen evoluzioa aztertzeko. Bai? Eta Inez hemen, eta feedbacka, ikasleak, irakasle taldea. Bueno, ba, hemen dauzkezu baita ere galdetegik dauzkezu, adibidez Moodleen galdetegik badaude, ba, ikasle batek irakastaldea edo erronkabea baloratzeko. Baina erronkabea baloratzeko adibidez Google Forms erabili, bueno, zean duzea bankeko kaso adibide realak, orduan pentsaten ikastetxe desberdinetan ez daudela. Gure kasun Tolosaldean galdetegiak edo baitaren Nextcloud erabiltzen duenez, ba, Nextcloudeko Google Forms antzeko zerbait. Bai? Aina izpantalla ebida galderak badalako. Eta, bueno, eta besteek ez badima dau, bagarko saioa. Bukatutzat emango deu. Ba, eskerrik asko, dero hemen izategatik, eta espero dut, espero dut, balio garrie izatea. Eta pixkate zaupen pixketekin, ba, jutea. Eta partekatzea jasotakoa, partekatzea zuen ikastetxeta. Baila. Eta animo asko. Venga. Mila esker dena. Eskerrik asko. Vale? Agur.